Zuzendari berria Ana Ibarra Lazkozek ordezatuko baitu Joseba Santamaria. Lerroburu nagusiak dio ordea Nafarroan, heriotzak minbiziagatik 18 jaitsi direla gizonezkoetan Nafarroan eta 13 emakumezkoetan. Aldiz, kotxe elektrikoen salmenta eraman dute lerroburu nagusia Diarioen Navarran eta argazkitan zer Pirinioak elur asko dagoelako eta horrekin batera baluiziak izateko mehatxua. Goazen bozentorekin elkorreoren bi edizioak Arabakoa eta Bizkaikoak ditugu, dena den lerroburua berbera da. Epaiak ez diela kasurik egin Eusko Jaurlaritzak emandako irizpidei eta Alfredo de Miguel eta beste bi EAJko kargu aske utzi dituztela, aske utzi dituztela 2 urte eta erdiz espetxean izan ostean, eta Diario Baskorekin amaitzen dugu, gaurko irudi deigarria bertan dugulako argazkian, dozena bat arrautz ikusiko duzue, eta euro bat garestiago daudela da gaur Diario Baskok erabaki duen izatea albiste nagusia honekin batera, Imanol Pradalesen barkamenarekin batera, hain zuzen ere iraungitako txertoen aferagatik. 7:36 minutu ditugu entzuleok, onaino gaurko azaren errepasoa. Informazioaren aria. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Hiltzen duena hiltzaile bada, haizen bat hiltzaile mota, bortxatzailea eta militarra, mertzenario atxota. 7:37 minutu ditugu, goazen tertularekin, baina badakizue, azken astean egiten ari garen aldaketen baitan, musikari bide ematen diogula lehenik eta behin, entzuten ibili garena, Iker Gurrutxagak gaur bidali diguna bestia da, berari berala paso emango diogu, baina lehenik eta behin, Lander Martínez, Ireia Kanbra, egunon. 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 Zer moz zarete? Ondo, nekatuta. Bai, egin esaten aurretik, baina hemen txe. Egia esan ongi dago, egin dugun aldaketa hau tertulari bide ematea musikarekin eta... Bai, bestera batera sartzen Lasaiago. zara. Bueno, entzungo dugu zer dion Ikerreka bestiaren inguruan. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Pero ni hemen, horrentxe Gasteiztik Donostiara bidean, Gasteizen izan geroelako jimina zen halako itzaldi bat, Spotify, boikota eta musika entzuteko etorkizunaren inguruan. Interesgarri joan zen bai ingurua, hori komentatuko dizuet, hurren gorduetan. Eta, banetorrela, albiste batekin egin du topo, eta etzait kasualitatea iruditu. Publikoki esan dute zergatik egin duten ez, baina, dermatosi nodularra uste dutela. Tekniko ezagit hori den, uste dut horrela dela. Horren kontrako neurriak arindu egingo dituzela, kasualitatea inauteri atarian itxuraz, San Blasetan edo San Antonetan edo ganaduaren presentzia ez da hain beharrezkoa, baina inauterietan bai Tolosan bai Azpeitian, zezenik gabe, zomen da ulertzen festa. Hori ziregi da, kontuz. Hori pentsatzea diot.
Gero beste gauza da, zezenan nola erabiltzen den, eta zer egiten den, eta bar, sokamuturraren inguruko eztabaidak mila izan daitezkelako. Beste gauza, zezenketak hor nik ez dut zalantzarik, zezenketen inguruan zer pentsatzen dudan. Hala, garri dut Bibala taldearen Koriaronen omenez jarriak, lehendabiziko Wasabi diskotik ateratzen den kantua, eta hori da gaurko gomendioa. Bertan esaten dituztenak oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako. Besterik gabe, dirudienez, batzuetan presazko araua hartzeko gai gara. En fin, egun honetan, aio! Zale eroak ikuskizuna nahi baduzue aukerak ditu geroak jarri gladiadoreak plazan lehoiak ta esklaboak edo berreskuratu. Ziruetzen zizta bestia? Ondo, ez dakit. Ondo ez? Bai, entzuteko errexen. Atsegina, musika atsegina. Hori da. Aste hasteko oso egokia. Asteartea hasteko baita ere gaur uste dut Lander badakartula gairen bat horrela. Ez da egokia gaia, baina saiatuko naiz seriotasun osoz, esaten, atzoko albiste bat datorrez, Frantziara estatura joko dugu, eta antza denez Toulouseen, ondo esaten saiatuko naiz, Rangel ospitalean, kasu xelebre bat izan zuten atzokoan, 24 urteko gazte bat, ospitalera iritsi zen goizeko ordu txikietan, larrialdietara, antza denez, uzkian zerbait zuelako sartuta. Zertzen hori, lehen mundu gerrako obus bat zuen uzkian sartuta. Aipatzeko bitxikeria bada, jada, baina operazioa egiten ari zirela, osasun langileek, segurtasun indarra ditu behar izan zieten, artifizieri hori eta horrela, operazioa gelditu, lergailuak lergaingo zuela ikusi, eta operazioa jarraitu alizateko. Nik ez dakit nondik hasi honekin, ni mediku izango banintz, hor lanean, larrituta egongo nintzake hori ikusita. Nik enuke operazioa egingo, beste batek egin dezala. Hor kontua da, ez? Ziur asko, bagian lehen aldi izango zen horrela bi arrotako, bi profesional koordinatu behar direla. Sikiera aurrekari bat finkatuko zuten. Hemendik aurre, etorkizunean halako zerbait ematen baldin bada, behintzat, badago jarraitu beharreko... Esango zenuke lehenengo aldia dela, gertatzen dela, nik ez. Beitu, Landerreko intxertantxi bat dut, ez. Ere nik esango duana da, goizeko 7:42 minutu ditugulako, eta ez da gaizki entzule kulertu, guri jendeak zer egiten duen bere denbora librean, nola jasotzen den plazerra, ez da garri berdin zaigula, baizik eta ongi iruditzen zaigula. Hori da, gauzak errespetuz, eta hitz eginda baldin badira, eta horrek plazerra ematen badio jendeari, gu horrekin erabat ados. Baina arriskutsua izan baldin baiteke zerbait, ostras. Gomendia irizatu behar dugu egoi, lergailuak ekuazioetatik kanpo utzi favorez. Gaur egite duguna da, alegia, zilegia da, lehertu diteken materiala erabiltzea jarduera sexualetan. Ez? Hor, gu irrati bezala non jarri behar dugu langa. Jendea babestu behar dugu, gustuko dituen praktika horiek aurrera eramatera, edo muga bat jarri behar dugu, ez, horrek eriotzara eraman galbazaitu, eta gero badagoela baita ere ondari historikoa. Ez, nahi berezik interesgarri egiten zait, kasualitate izango zen, eskura zeukan obus hori, Nik lehenengo gauza pentsatu nuna, izan zen, tan hondik ateratu hau. Antzaen ez, irakurri kolekzio batekoa zala, ez? Nik hasieran gizagizagatik pentsatzen nun zibilikoa zan, menditik topatu du hor mortero bateko lergailua, eta... Ez da, kolekzio batekoa, baina esan dute jada usat desartikulatua zegoela, ez zuela arriskurik ez, antzaen deskatalogatua edo armekin gertatzen den bezala, baina itzulitzere aurrekariak badaudela, bat Frantzian da, eta hau zen 24 urteko gazte bat, 88 urteko gizon bat izan zen, lehen mundu gerrako obus batekin ere. Akaso ezagutuko zulako obusa, errekozituko zuen, eta zen behitu nostalgia. Eta Britainian dian ere bazegoen kasu bat, baina hau modernagoa zen, bigarren mundu gerrako misil bat aurra. Alere, agian honek ere beste aldagei bat uzten digu mai gainean, dela, nordaki zer egingo zuten soldaduek garai hartan lubakietan. Bai. Bai, zulo batean bakardade gehiagi egongo zen horre kontu.
siquiera... Mira, esan barra daukat, atzo bidali zenutenean albistea, niri ez zitzaidan arraro iruditu, adibidez, bueno, ez dakit ikusi duzuen noizbait Anatomia de Grey, seria. Ikusi ez, baina... Bakitzen dan, duela urte pilo ikusten, no? Oindikan segitzen du? Bai, jarraitzen du. Ikaragarria. 23 temporada uste da. Denak ikusi ditut, behin baina gehiagotan, eta hor horrelako kasu deixenta agertzen dira, orduan niretak izan zen, bueno, bale, bat gehiago. Bueno, a ber, jarduera sexualek eragindako istripuak eta nahiko ohikoa dira. Bai, hori bai. Nik baitut bi mediku kuadrillan, eta horietako bati tarteke egokitzen zaio, guardia ospetsuak egitea, eta larrialdietan egotea, eta kontu nahiko ohikoa izaten da, baina ez bakarrik, ez pentsatu, leku batetik sartze edo, baizik eta erorialdiak egoten direla, tiroiren bat, edo... Bai. Orduan, segurtasunez esan dugun bezala... Hori da, nahi duzun egin, baina ez arriskutsuak diren gauzak behar bada igual alde batera uzten gomiatu behar dugu jendea ere estiramenduak egitera, ez? Tiroiek egiteko eta horrela ez, baina kirola bezala da, azkenean, prestakuntza minimo bat egon beharko da aurretik. Baina eta gauza bera, eta ondare historikoa baliatu behar baduzu baita ere, interesatu pixkat, ez? Gutxenez horrekiko, zer kalte eragin aldizkizuen, eta batez ere, zer kalte eragin aldizkiozun zuk, ze... A ber, obus hori, agian museo batean egoteko moduko izango zen, baina hor jarriko doren. Hombre, inorrek ez, hori ja deskatalogatuko. Bi gauza hau esateko, ondare historiko bezala, berdunen egon zela, eta gero egon zela... Bai. Museoan jartzen dutenean bi gauza, bi puntoiek. Mira, bueno, haizu. Bai, bitxikeria ez dakit, egoizurekin bat dator, eta ireiarekin ere. Segurtasuna mesez, eta lehergailuak ekidin badaude honen tankerako forma antzeko duten beste hainbat gailu. Badairatu interneten, ibeien eta horrelakotan seguru merkeago bengo dela, eta seguruago, garrantzitsuena dela, Bestalde uste dut baita ere, ertzintzaren inguruan badugula. Durangoko entzun duzu, ez? Zer? Zuzu entzun? Ez. Orain entzungo duzu, oso... Ez Lander, zu kontatu nahi behar kontua da, nik esan gut. Durangon, polizia bati 2 urteko espetxe zigorra, operazio buruari, ez da edozein pertsona bai. Durangoko ertzainetxeko kargu bati, goi kargu bati, 2 urteko espetxe zigorra ezarri diotela, komisarioaren kutsago gorretik 40 euro lapurtzagatik. Ez dakit nondik hasi. Gaina nik esan gut, 40 euro ikusten ari gara tarteka nola bai. Zago ez da, ezin dugu esan jarduera orokor bat dela, orokortu bat denik, baina bai sistematikoa, zenbatero egoten da atxiloturen bat ertzentzaren baitan, narkotrafikoagatik, edo... Nik uste dut, diru kontuak hor daudela, baina 40 euro, ziur asko izango zen. Hau da nire teoria. Bazkaltzea juneko zuten edo, bakizue, txartela etxean aztu dut, ez dakize, guazen ben, eiru menu, 40 euro hartze dizkiogu komisariari, eta listo. Ez dakitegi esan. Antza denez, beste bi agenteek eman zuten abisua honena, Hauek ordindu zutelako bazkaria. Bai, izan, pinta guztia. Arrapatu zuten modua ere da, eske, ez dakit nola iritsi zen, pertsona hau kargu altu baldizatera, deskurritu zutelako, bi agenteri zegoen bere kotxe berria erakusten, 40 euro horietatik zen aterako, noski baino, berak kutsagotorretek dirua dera zuen, eta santzioa bere kotxean gorde zuen, bere kotxe pertsonalean. Eta farratzen ari zera pixka bat, begira auto berria, bere lankidek ikusi zuten, eta santzio hau zergatik ez dago egon behar den lekuan. Eta horiek eman zuten abisua, nola izan zen, iritsi zen pertsona hau, buru izatera gero. 40 eurogatik lana galtzera, dakidanez, ertzaintzak gainera, baditu, soldata txukunak ditu, ez dakit 40 eurogatik. Beraiek ez diote hori, beraiek diote, baliabide gehiago, gomazko pilotak eta plusak. Ez dira soldate eurak, plusak. Ostras, gogorra da. Okerrena da bere karguan jarraitzen duela. Bale. Horrela izaten da, ez? Ere bateratzen duela hilabete batzuk, ez dakit zerritan zen, ertzain buru baten semeari harrapatu mentzutela kontrol batean. Ondarrukoa da. Eta bi akta desagertu ziren, hori ikusi zen irregulartasun pila bat egon zirela, eta motiboren aitak jarraitzen zuen lanean, ezagit kasualitatea izango da, desagertzea. Frogarik ez dagoelako, frogat desagerrazten baldin badituzu, nago dia frogak. Baina, bueno, horrela gaude. Baina nik ze momentutan lapurtzen dituzu 40 euro, eta gainera komisario, esan nahi dut. Komisario, bai. Ez dakit, eskatu
lankide bati, ez? Baina ez egin tontakeria hori, ez Bai. dakit, eske, benetan. Igual asko ditzen dute poltsikoari ertzainek eta ez den inorkutzi nahiko Bai, baina dirudi. jakinda... Ez, gehiago mosoak izango dira, ez? Eske benetan. Ez, alere, segurtasun sailari, bingen zupiria segurtasun sailburuari, arrespetu osoz, gaur gomendio bat helaraziko diogu, eskari bat akaso, nire sartuko, bueno, badakigu ez dutela... Enaiz hartuko, baina eskaria. Ez, a ber, badakigu, ez dutela bere jardunetik apartatuko, nieren izin hori aldarrikatzeko, bat nire iritzi propia, baina bueno... Bueno, aldarrikatzeko bai. Baina behintzat mugidezatela komisaldegiz, baina polizia horren baita... Mesederako, eta izen honagatik, pentsa... Hemendik aurrera, claro, operazio burua da, agian ez ebiliko bera patruiatzen edo, baina imaginatu gazte talde baten gana gertuatzen dela jaitan, zerbaitengatik, txikikiria batengatik, Ze seriotasun ez hartuko duzu. Tragotara gonbidatu beharko ditu gazte horiek behintzat, ez? 40 euro horiekin iritsiko zaio, behintzat arronda bere esku. Edo agian jendeak esango dio, aizu, 40 euro ematen baizkizu bazoaz. Bai, txistak eroriko zaizkio, baina, bueno, aizu. Beste aukera bat ere, Durango kurtzen etxean, ekutxa gotorraren kodigo aldatzea, ez dakit, Bai, izango da, baina beste aukera bat izan daiteke. Nik komisariari ikusi eta zer gertatu den, oi azpian. Eraman etxera eta gorde oi azpian. Bai, hori da lekurik seguruena. Gauza bitxiz hitz egin dugu gaur, Bai, eta... Goko izan du azteko? Polemikoak ziruditen eta ongi eraman dugu. Bai, egia da. Bai, biharreak hartzen dugun zehoze konplexuagoa. Bihar nurekin sartuko gara. Bihar ez... Bihar ez gaude, ez landerez Ez zer denok erren, atzo esan nuen, buruan neukala Epsteinen paperetan atera agertziteken Euskal Herritar handiki boteretsu bat? Bai. Agertzen da. Begira. Zeharka, ez dute sartzen inolako jarduretan, ez zitun zuzeneko harremanak eduki frogatuta bintzat Jeffrey Epsteinekin, baina korrespondentzia hori badago. Baina, zepena, denborari gabe geratu gara, ezingo dugu gehiago jarraitu espekulatzen. 7:52 minutu, Lander, Iraia, mila esker eta bihar arte. Eta besterik gabe entzuleok, egingo dugu 8 arteko bidea, ala bazanen ipuin batekin, gero arte. Artzaia eta Basa jauna. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Omen zan, artzai bat, bere bordan, bizizana, eta ospia zaukan talo goxuak egiten zituna. Eta askotan, herria jaiste zanean, antxe talu egiten aitzezan, eta dana gustra geltzezian. Baina hartzai hau, ez zan bakarrik alea jaisten talua egitea, lagunekin kartetan aitzea, eta basio ardi batzuk gehatea, eta holaxe biltzezan. Ta behin, inular batian, jaitzizanean kalea, lagunak esan ziren. Zertik garen ez tezuiten talo goxoitako bat? Eta hartzaiak esan zuen. Gaur ezingo ez bain, talo pala bordan utziet eta. Bueno, jun bila eta ekarri eta jango deu talo goxo-goxua. Eta hartzaiak, zaukan bateko guik berri ze bordan juteko, eta hementxe, talo gabe pasako, eta kitxo. Eta lagunak hasi ziren. Tira. Ara, zukitezun talo txuri hoi, hogi txuria baino goxogoa da. Tira, egin guzu gaur. Ta gainea, bidia errexak, azu. Ilargila ikustezu, bete-betia do, eta eguzkila baino argia hundigua bateizu. Tira. Eta hartzaiak gogo handi gabe bere bordako bidia hartu zu. Ibilizan, eta bordan, ati erikizunean, etzun asko espero, han aurkituzun zutonduan eserita, gizon bat, ez da gizematenoko luzeragoa, beltza, eta bizarra gerria ino zaukana. Ta gainea, oinak, oinu txik zeunak, su txingarretan sartuta zazkan. Gure hartzaia hangiatu zan, atian. Eta lako batian, pixka bere honea etorri zanean, galdetu zion. Zu, zeintzia,
Eta eseritazion arkezan zion. Ni naizena naiz. Pentsatuzun, naizena naiz da izin da. Eta ikustezunien, uinak txingarretan sartu zazkala, galderetzea ausartu zen. Ta esaltzaitu oinak erretzen, antxezat eskizuk iskaliko oinak, eta naizena naizek esan zuen. Ha! Lehendikan erreta da ona, ezin da berriz erre. Hartzaileak, pentsatuzun, ai ama huin pernuko etxaila du basa jaunen babadeu. Eta zizan atziak atean agian, eta basa jaunarek, esan zion, txt, torri honea. Torri honea, eta guan hiru egi handi esan beharko dizkiazu, bizirik segine balmazu. Eta hartzaia, anaz izan pentsatzen, ze hiru egi kontatu berri jo nikoen, nizataki bat ze hiru egi dauden. Eta esan zuen, bai, ara, talo txurila goxua dala esateue batzuk, baino, hoi txurila beti goxoa izangoa. Eta basa jaunak esan zuen bere bizarra bitartian olaxioa horrastuz. Bai, arrazoi handia da, hoi egi bolo bila da, hoi txurila baino gauza gozo egezto. Bota bigarren egila. Ara, batzuk esateue, ilargi betiak, argitasuna handia, kala eguzkila baino handigoa baino. Ez, eguzkila baino argitasuna handiagoa ematonik ez da omunduan. Eta basa jaunak, atzaparka bat txingar hartu, kolkotiz hartu, gozo jarri, eta esan zuen. Bai, oire egia handia da, bai, oixe, eta bota hirugarrena. Eta hartzaileak esan zuen, ai, jakin banu, jakin, naizena naizela, hemen zehola, ez nintzen etorriko horren bizkorreta harin. Eta basa jaunak errozien zion, ara, erra erantzuna, eta guanik beste bat, esango izut. Eta bakit launak zaidituzula behian, eta nik eakutsitakoa. 40 bider. Lagunen aurrian botatze baldin maezu, ikusi gozu, ze pasakoan. Eta jakin, ze esan zion. Misterio latz. 100 zorri eta 200 partz. Oiek bizkarrien ditunak, badakan nun egin atz. Eta hartzaia, anjarri zen ikasten. Misterio latz. 100 zorri eta 200 partz. Oiek bizkarrien ditunak, badakan nun egin atz. Eta olaxe, kaleko bidian, oi errepikatuz, untzan, eta ikasi zo. Halako batian, iritsi izan lagunak zeuden tabernara, eta lagunak hasi zen adarragotzen. Motel, arki pasa ezu demora, ze pasa zeizu ba? Eta orduan, botazun hartzaileak. Misterio latz, 100 zorri eta 200 partz, oiek bizkarrian ditunak, badakan egin atz. Eta bere lagunaiek hasi zian, askuri etorri zitzaiela, eta behin da berriz botazun ba, hartzaileak, basa jaunak eakutzitako bertxora, eta halako batian, ezin aguantatu gehiago, erropak eta erantzi zituzten, hasi zian, azken, eta nago dolez gehatu zian, ez zuen pakeik, eta oitana bukatzeko, herriko erreka salto inbiar izan zuten, eta arekin baretu zian askure guztik. Eta geroztik, lagunaiek ez omentzien hartzaileei gehiago adarri jo. Hala izan, edo ez izan, nei hala kontatu zidan. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian.
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. 2 urte eta erdiko espetxialdiaren ostean Alfredo de Miguel, Koldo Txandiano eta Aitor Telleria jelkidek 3. gradu eskuratu dute. Goibelategi, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, espetxe zaintzako epaileak eman dio Basobriko espetxeko tratamendu batzordearen eta zuzendaritza zentroaren erabakiaren aurka justizia saileko iturrien arabera. Hala eta guztiz ere, erabakia irmoa da, ez baita errekurritu. Nerea Kortajarena, EH Bilduko programa idazkariak aizagailua martxan jarri izana aurpegiratu dio Euskal Herri Jeltzaleari Getxoko jauregitxoaren marroia eta Zaldibarko alkate ohiaren inputazioa parekatzen saiatzegatik. Otra cosa es que el Partido Nacionalista Vasco tenga un marrón encima con el tema de Getxo y también el tema de las vacunas y quiera poner en marcha el ventilador, utilizando la manipulación, utilizando las mentiras. Mada Kortajarenak Madrilgo politikaren kutsua hartu dio taktika horri eta iradoki du Aitor Esteban EAJko presidenteak hortik ekarri duela estrategia. Eta zalaparta artean Imanol Pradales lehendakariak barkamena eskatu du, iraungitako txertuengatik eta hitzeman du erantzukizuna norena den argituko dutela. Asko sentitzen dut. Inoiz gertatu behar ez zuena gertatu delako. Gobernu osoaren izenean barkamena eskatzen dut. Eta nazioarteari dagokionez azken 60 urtetako mehatze istripurik handiena jazo da Kongoko Errepublika Demokratikoan. 400 lagun hil dira koltan mehatze batean izandako lurjausiaren ostean, errua elkarri bota diote herrialdeko gobernuak eta eremua kontrolatzen duen martxoak 23 mugimendu armatuak. Kongoko Errepublika Demokratikoko esekutiboak bertan ezarria zegoen baliabide naturalen arpilatze sistema salatu du. Eremuaren kontrola duen M23 mugimenduak erantzun du gobernuak ezbeharra politizatu duela jatorria salbuespeneko baldintza klimatikoak izan direnean. Eta 15 lagunek bakarrik zeharkatu dute, Barrafako pasabidea mugako bideguritzea zabaldu duten lehenbiziko egunean. Zerrenda sartzeko baimena zutenak berriz, itxaroten jarraitzen dute gobernu sionistak bombardaketekin jarraitzen duten bitartean. Eta estatu frantsesean ere, Konstituzioaren 49.3 artikulua baliatuz 2026 urteko aurrekontuak adostu dituzte. Erabakiaren ostean heldu diren 2 zentsura moziek ez dute arrakastirik izan eta Sebastian Lecornu lehen ministroak postuan jarraituko du. Les groupes du Rassemblement National et de la France Insoumise qui, après avoir méthodiquement tout bloqué, tout saboté pendant 4 mois, décident à la fin de déposer des motions de censure systématiques. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik, ehoi? 2 korapilo garrantzitsu, Pegi lehenik eta behin esan behar duela 21 minutu istripua izan dela nazional bat errepidean, Lasarten Irunerako norantzan, puntu horretan errei bat itxi dute, beste bat zabalik mantentzen da, baina autopilaketak handitzen ari dira uneotan. Eta baitere, hainbat ibilgailuren arteko istripua eman da duela 10 bat minutu, A8 errepidean Galdakao Irunerako norantzan 2 kilometrotakoak dira bertan autopilaketak. Ados, eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarluzearen eskutik. Eguraldi lasaiagoa izango dugu astearte honetan. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu eta beti ere hodeiak ugariagoak izango dira lurraldearen hego-isuri aldean, hau da Araba eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean, hala ere hodei hauek goizean mintzat ez dute inolako ondoririk ekarriko.
Ondoren, eguerdi, arratsaldeko lehen orduan, hodei hauek trinkoxeagoak izango dira, bereziki Pirinioetan eta betan zaparra txikiren bat edo beste izango da, gainantzeko lekuetan aldiz, hodeiak eta ostarteak eta giro politia nagusituko dira, arratsalde erditik aurrera ordea, mendebaldetik barna, erdi eta goi mailako hodeiak ugaritu, zerua estalirik geratuko da eta barne aldean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Goiz partean ego mendebaldeko haizeak bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen mendebaldean, arratsaldean ego tenteagoa espero da eta azken orduetan indar hartuko du bereziki ekialdean. Temperatura minimoek eta maksimoek beheraka jarraituko dute, minimoak 1 eta 10 gradu bitartean ardituko dira, maksimoak eta bihar xurialdean 10 eta 14 gradu bitartean, eta ego isurian 7 eta 12 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Joarra Izburua teknikan, otsailak 3 da asteartea. Informazioaren aria. Otsailak 3 da, asteartea eta San Blas eguna baita ere, Abadiño San Blasetan da, azoka egun handia gaurkoa eta bertan murgildu nahian gurekin da Mikel Urrutia, Abadiñoko alkate egunon. Eixo egunon. Goizeko lehen ordua da, baina jakin nahi dugu, nolakoa da giroa une honetan ikusten da mugimendurik edo? Bai, bueno, ondino azoka berez behatzetan azten da, eta pizkanaka, baina hasi postuak antolatzen, animaliak eta ja nahiko aurreratuta dau azoka, eta gero, ekoizleak eta ari dira beraien produktuak eta kokatzen eta guna apaintzen, eta makinaria adibidez, oraintxe hasi da heltzen, orduan, pizkanaka ja ritmo hartzen hasi da. Aurten zaldia gainera izango du protagonismoa, dermatosia dela eta, azken egun hauetan nola bizi izan duzu honen baitako goraberak? Bai, hori, Gabonen bueltan komuniko eskuen aurten dermatosi nodularra dela eta ezingo ziela behiak eta hiriak egon. Ordan, pentsatu genuena izan zen, jarretu behar genuela 2026an ere bai, San Blas azoka, lehenengo sektoreko azoka referentziala izaten Bizkaia eta Euskal Herri mailan ere bai, eta orduan, esan genuen zerbait gehigarria egin beharko genuela, orain arteko erakargarritasun hori mantentzeko, eta hola izan da, hainbat bilera egin dugu, egia esan hilabeteko pean, arrapaladan behar izan gara lanketa egiten, baina uste dugu lortu dugula, eskaintza zabal bat aurkeztea, Abadiñarrei eta Abadiñara datozen guzti, eta gauzako lan, gitaragoan bertan ikusten da, ezta, goizeko 10:30 ordu biala horrengitzi arte, gune baten aukingo dugu Euskal Herrian ekoizten dien gazta mota desberdinen azalpen dastaketa moduko bat, arrakasta handi haukin dau, ondela egun batzutatik ez delako plazari geratzen. Bestetik bai, animalien gune horren ondoan, hor dagoen zelaitxoan, izango dugu goizeko 11:00 hartzei txakurren lehiaketa bat, hori bai gauza berri bat, eta uste dugu, bertaratzen da jentarentzako berakargarria izango dela. Eta herri kiroletan ere bai, emana izan dutxegu holako bultzada bat, eta eguerdiko 12:00 ohikoa izaten den herri kirolen erakustaldia, nolabait bilakatu dugu egingo da aizkolarien lehenengo San Blas kopa, ezta? Eta hor asmoa da, aurten lortu dugu, eta hemendik aurrera, aztertu beharko dugu, baina bai, momentuan aizkolaritzan, bai gizonezkoetan eta emakumezkoetan puntan dauden kirolariak ekartzea, eta izatea txapelketa bat, eta horrek sortzen dauen apur bat oihartzuna eta grina, erabiltzea jendea da irakartzeko. Behintzat krisitik atera dituzue, aukera txukun ederrak, eta ezakit, beste elementu bat ere, aipatu nahiko nuke zen merkatuak garrantzitsua izan dira historikoki, abeltzainen artean, edo nekazarien artean tratuan ibiltzeko, abereak erosteko, mantentzen dau, Abadiñoko azokan? Azkeneko urtetan, gehien bat erakusketak aukin hau indarra, hau da. Beti egon izan da, esan dagoen 3 modulo, karpen 3 modulo egon izan dira, eta 3. hori erabiltzen zen salmenta librerako,
Baina egia da, azkenengo urtetan oso animal egitzi saltu direla zuzenan San Blas egunean bertan, eta gaur egun dagoeneko ja bakarrik erakusketako animaliak egartzen dugu, orduan. Ja nik uste dute, berez lehen ohitura zan hori gaur egun holan ez da holan izaten. Horre, lehen sektorearekin zuzeneko lotura dauka gaurko egunak, eta sektore honek etorkizuna zalantzan ikusten du, edo kexu da baita ere, etorkizunean nolakoa izan daiteke Abadiñoko azoka? Bai, nik askotan esaten dut, olako egunetan bai dale egia, ekoizle asko etortzen dira, bete egiten dira postuak, inkluso batzuk igual kanpoan geratu behar izan dira, ez da olako dagontzako lekurik, eta herritarrok eta etortzen den jenteak bai irozten guzula produktuak, baina egin baten da apur bat, zoritzarrez, ematen dela, zer folklorikoa, gero egia zen, egunerokotasunean jenteak igual ez ditu horrelako diturak, tokiko produktuak erostearena, edo tokiko dendetan, eta pena bada, azkenan kontsumo diturak aldatzen joan dira, nolabait, zuk esan duzun horren kontrako hildotik, eta nik uste dut azokak eta mantenduko direla, baina bai da egia, hori ez, tokiko ekoizleak eta tokiko dendak, gauzak ez baitu aldatzen, edo birpentsatzen, nolabait, arrisku puntua badekiela. Baitere salmenta garrantzitsua izaten da ere, San Blaseko lokarriarena, halako zenbat saldukote dira gaurko bezalako egun batean? Hori izatea ez dakit datu oso, zaila izango zen igual lortzearena, milaka, azkenean milaka pertsona tortzen dira, eta gainera bakoitzak hainbat erosten ditu, norbera entzako, eta gero igual lagun edo zenitarteko entzako, orduan milaka esango nuke, baina determinatu gabe zenbat. Bai, seguru zifra handia izan behar duela. Mikel Urrutia, Abadiñoko alkate, eskerrik asko goizonetan gure daia arantzuteagatik. Bale, seguri, eskerrik asko. Eta gaurkotasunari helduta esango dugu, 2 urte eta erdiko espetxaldiaren ostean Alfredo de Miguel, Koldo Txandiano eta Aitor Telleria jelkidek 3. gradu eskuratu dute, 12 urteko espetxe zigorra jaso zuten ustelkeria sare bat sortu izanagatik. Itxaso Leon. Espetxe zaintzako epaileak eman dio 3. gradua de Migueli Basauriko espetxeko tratamendu batzordearen eta zuzendaritza zentroaren erabakiaren aurka justizia saileko iturrien arabera. Hala eta guztiz ere, erabakia irmoa da, ezbaita errekurritu. Presoak kexa bat aurkeztu zuen eta epaileak onartu egin du. Hori dela eta 3. gradua eman diote naiz eta 12 urte hoietatik 2 terdi baino ez zituen bete, 2023ko uztailaren 6an sartu baitzuten Zaballako espetxean. Kartzelan ez sartzeko errekurtsoa eskatu ondoren izan zen hori eta 20 egun geroago atzera bota zioten. Kondenatik 13 hilabetera espetxe erregelamenduaren 100.2 artikuluko araubidea onartu zuen gradu sailkapena malgutzeko, lantokitik kanpora lan egitera irten ahal izateraino 3. graduan egon gabe ere. Aplikatu ziotenean de Miguel Zaballako espetxetik Basaurikora eraman zuten. Ordutik goizetan ateratzen zen kartzelatik, Bizkaiko aholkularitza batean lan egiteko eta espetxera itzultzen zen lotara. De Miguelen espetxeratzea atxilotu eta 13 urtera izan zen. Ikerketa judizialeko prozesu luze baten ondoren. Prozesu horretan bertan, auzitegi gorenak 6 urte eta 9 hilabete eta 5 urte hilabete bat eta 15 eguneko espetxe zigorra ezarriztian Koldo Txandiano eta Aitor Telleria burukide hoiei ere ustelkeria delituengatik. Nerea Kortajarena EH Bilduko programa idazkariak aizagailua martxan jarri izan aurpegiratu dio Eusko Alderdi Jeltzaleari, Getxoko jauregitxoaren marroia hitzau erabili du eta Zaldibarko alkate ohiaren inputazioa parekatzen saiatzegatik. Bai, astelen honetan herri irratiari eskinetako elkarrizetan Kortajarenak ziurtatu du bi ikerketek ez dutela zerikusirik bi kasuen arteko aldeak nahiko nabarmenak direlako. Hala Aiotari egotzi dio arreta desbideratu nahi izana Getxoko udaleko afera edo txertuen polemika pilpilean dauden une honetan. Otra cosa es que el Partido Nacionalista Vasco tenga un marrón encima con el tema de Getxo y también el tema de las vacunas y quiera poner en marcha el ventilador, utilizando la manipulación, utilizando... Hala, Aiotari egotzi dio arreta desbidatu nahi izan esan bezala Kortajarenak Madrilgo politikaren kutsua hartu dio taktika horri eta iradoki du Aitor Esteban, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak hortik ekarri duela estrategia. Eso huele mucho a política de Madrid,
Quizá Aitor Esteban lo ha traído de allí, pero eso huela mucho a política de Madrid y eso aquí no cuela. Txertuen polemikari dagokionez ere, Kortajarenak Lakuako osasun saila krisi azkarristen saiatu izana gaitzetsi du, administrazioak argudiatu baitu afera oso puntuala izan dela edo ia konpondua dagoela. Deja en evidencia la situación que tiene Osakidetza, deja en evidencia que seguimos teniendo problemas estructurales en Osakidetza, como estos que se han evidenciado. Hemos tenido 5 versiones diferentes desde que esto se hace público y hay versiones en las que una se queda alucinada cuando escucha que el registro de las vacunas se realiza, pero cuando te ponen la segunda dosis, si no lo metes manualmente, se registra automáticamente la fecha del anterior lote. O sea, es un caos, es un desorden que no sabemos hasta dónde llega. Testu ingurunetan Imanol Prades lehendakariak barkamena eskatu du iraungitako txertoengatik eta hitzeman du erantzukizuna norena den argituko dutela. Asko sentitzen dut. Inoiz gertatu behar ez zuena gertatu delako. Gobernu osoaren izenean barkamena eskatzen dut. Lehendakariak bere esku dagoen guztia egingo duela agindu du horrelako egoera bat berriro gerta ez dadin eta beharrezko balitz erantzukizunak argitzeko. Gure esku dagoen guztia egingo dugu, horrelako egoera bat berriro gerta ez dadin eta beharko balitz erantzunkizunak argitzeko. Gure osasun sistemaren bikaintasuna ez da negoziatzen eta hau oso serio esaten dut. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 4 nazioartetik badugu zer esana, azken 60 urtetako mehatze istripurik handiena jaso baita Kongoko Errepublika Demokratikoan. 400 lagun hil dira koltan mehatze batean izandako lujausiaren ostean, erru elkarri bota diote herrialdeko gobernuak eta eremuak kontrolpean duen martxoak 23 mugimendu armatuak. Laugarren erreskategunaren balantzea 400 hildakoa izan da. Euriaren ondorioz jaso zen lurjauzia, mehatzariak, merkatariak eta esparru ezberdinetako langileak eraman zituen aurrera. Eta erreskate lanak antolatzeko zailtasunak azpimarratu dituzte. Ruandako armadaren babesa duen martxoak 23 mugimenduak oztopoak jarri ditu, bertako sozietate zibilaren ordezkariek salatu dutenez. Ez dago berbeste baliabiderik eta nazioarteko laguntza eskatu diote Nazio Batuen erakundeari. Kongoko Errepublika Demokratikoko exekutiboak bertan ezarria zeuen baliabide naturalen arpilatze sistema salatu du, martxoak 23 mugimendua eremuaren kontrola hartu aurretik, mehatzeak dauden eremuari sailkapen gorria eman zioten, edozein motako mehatzaritza aktibitateak eta bertan ustiatzen den materialaren salmenta debekatuz. M23 mugimenduak erantzun du gobernuak ezbeharra politizatu duela, jatorria salbuespenezko baldintza klimatikoak izan direlarik. Mehatze arloko porrotak beragain hartu behar dituela aldarrikatu dute. Eta zehazki, Rafako pasabidetik 50 laguni igarotzen utzi diote bakarrik. 15 lagunek bakarrik zeharkatu ahal izan dute Rafako pasabidea, mugako bidegurutzea zabaldu duten lehenbiziko egunean, eta zerrendara sartzeko baimena zutenak itxaroten jarraitzen dute, gobernu sionistak bombardaketekin jarraitzen duen bitartean. Lander Martínez, egunon? Egunon bai, Gaza eta Egipto lotzen dituen Rafako pasabidea itxita zegoen 2024ko maiatzetik, bada astelen honetan ireki ditu ordutik ateak lehen aldiz Israelek. Hori bai, pertsona kopuru txiki bat baino ez dio utzi mugako bidegurutzea zeharkatzen Tel Aviveko gobernuak. 50 bat pertsonak muga zeharkatzeko aukera izango zutela iragarri ostean, Israelek ez du bere hitzabete eta 15 lagunek baino ez dute zeharkatu Rafako pasabidea. Bestalde, Egiptok iragarri zuenez 150 pertsona iristea espero zuten eta beste 50 lagunek izango zutela zerrendara sartzeko aukera. Israelek presio internazionalagatik eta suetenaren testu inguruan hartu du Rafako muga irekitzeko erabakia. Dena den, estrategia honek duela 2 urtetik ona gauzatzen ari den garbiketa etnikoaren estrategiari men egiten dio. Milaka lagunek Gazan osasun laguntza larria behar duten bidartean, Tel Avivek muga zorrotzak eta aitzakiak erabiltzen jarraitzen du alik eta pertsona kopuru txikienari zerrendatik irteteko baimena emateko. Zerrendara sartzeko neurriak ere oso baldintzatuta dauden, baimenak Gaza Israelen eraso genozidaren ostean lurraldea utzi zuten pertsonei bakarrik
ematen dizkie, arreta medikoa jaso edota aldi baterako leku aldatzeetarako. Gainera, maleta txiki bat bakarrik sar dezakete, objektu metaliko eta elektronikoak sartzeko debekuarekin eta medikamentu kopuru mugatuarekin. Al-Shifa ospitaleko zuzendariaren esanetan, gaur egun 20.000 gaztatarrek arreta mediko falta larria dute, horietatik 4.500 haurrak dira. Gaixo dauden horietatik 4.000 pertsonak kantzerra dute, eta kasu horietatik 440 kasu potentzialki hilgarriak direla adierazi du. Israelen etengabeko erasoaldiak zerrendako osasun azpiegitura suntsitu du, egoera larria areagotuz. Medicos Sin Fronterasek adierazi duenez, suetena hasi zenetik 900 pertsona hildira ebakuazio medikoaren zain. Estatu sionistak laguntza humanitarioaren sarrera mugatzen jarraitzen duen bitartean ez die erasoaldei etenik eman. Astelehen honetan Israelek 4 pertsona hilditu Jan Yuniseko kanpaleku bati egindako bombardaketan, horien artean 3 urteko haurtxo bat. Bestalde beste pertsona bat hildute eta hainbat zauritu eragin desplazatutako pertsonak hartatzen dituen Arbaikan eskolari egindako eraso batean. Gogoan izan da pasaden larun batean Israelek sueten hasi zenetik bere eraso bortitzen egin zuela. 32 gaztatarri ez, horien artean 7 ume. Eta Israelgo gobernuak mugari gabeko medikoa gobernuz kanpoko erakundea Gazako zerrenda ustera behartuko du, otsailak 28 baino lehen. Laguntza humanitarioko erakundetik Israelen kanpaina bat abian dagoela salatu dute, gobernuz kanpoko erakundei zilegitasunak kentzeko eta zerrendan egiten duten lana eteteko. Medicos Sin Fronterasek azaldu duenez, salbuespenez eman zion bere langileen zerrenda Tel Avivin, Israelek gobernuz kanpoko erakundei lan egin alizateko hori eskatzen baitie. Behin zerrenda eman ostean, erakundeak salatu du Israelek langile humanitarioei segurtasun bermerik eman ez diela. Medicos Sin Fronterasen datuen arabera, Israelgo armadak 1.000 osasun langile hilditu, horien artean erakunde horretako 15 langile. Gobernuz kanpoko erakundeko idazkari nagusiaren arabera, laguntza humanitarioaren eteteak eragin katastrofikoak izango ditu zerrenda osoan. Ez dira eta otsailean Gaza ustera behartutako bakarrak. Guztira, tokian laguntza humanitarioa ematen duten 37 erakundek utzi beharko dute lurraldea martxoaren 1 baino lehen Israelen aginduz. Eta Nazio Batuen Libanoko bitarteko indarrak Israelek Libano hegoaldeko hainbat eremutan sustantzia kimiko ez ezagun bat jaurti duela salatu du astelehen honetan. Israelgo armadak igandean bertan jakinarazi zion Nazio Batuen Libanoko indarrari aire bidezko ekintza bat burutuko zuela sustantzia kimiko ez toksikoak jaurtiz bi herrialdeen arteko mugan zehar. Sustantzia kimikoa ez toksikoa izan arren, sionistek bake indarrei urrun eta babesean geratzeko deia egin zieten. Nazio Batuen erakundeko misioak salatu duenez, ekintza honek Nazio Batuen erakundeko segurtasun kontseiluaren 1700 bat resoluzio aurratzen du, 2006 geroztik onartuta Israel eta Hezbollaren arteko gerraren ostean, eta bi aldeen arteko suetenaren ardatza dena. Nazio Batuen Libanoko bitarteko indarren esanetan, sustantzien jaurtiketak baketropen lana oztopatu zuen horien osasuna eta zibilena arriskuan jarriz. Erakundeak kezka adierazi du kimikoek soroetan eta zibilen itzuleran izan dezaketen eraginaren aurrean. Libanoko armadak laginak jaso zituen sustantzia kimikoen toksikotasuna neurtzeko eta Nazio Batuen erakundeko misioak gogorarazi du ez dela Libanon Israelgo ejertzitoak sustantzia kimiko ez ezagunak jaurditzen dituen lehen aldia. Hezbollah eta Tel Aviven arteko gerran Israelek fosforo zuria erabili zuen besteak beste, gerra krimena izan daitekena. Israelek gainera pertsona bat hildu astelehen honetan Libanon eta beste 8 zauritu. Sionistek 360 pertsona baino gehiago dituzte Hezbollarekin suetena sinatu zutenetik. Talde xiitak ordutik erasorik egin ez duen bitartean. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Eta nazioartean jarraituz esango dugu baita ere Konstituzioaren 49.3 artikulua baliatuz Estatu frantsesak 2026 urteko aurrekontuak itxi ditu. Erabakiaren ostean heldu diren 2 zentsura moziek ez dute arrakastarik izan eta Lekornu lehen ministroak postuan jarraituko du. Asamblea Nazionalak 2 zentsura mozio bozkatu ditu, Frantzia entzumituak, Bertek eta komunistek aurkezutakoa eta Magin Lepenen ultreskuinak aurkezutakoa bestetik. Ez dute arrakastarik izan, sozialistek ez dituztelako hauek babestu. Sebastian Lekornuk aurrekontuen eztabaida parlamentarioa saboteatu eta blokeatzea egotzi die. Les groupes du Rassemblement National et de la France Insoumise qui, après avoir méthodiquement tout bloqué, tout saboté pendant 4 mois... Lehen ministroak historiaren aurrean erantzun beharko dutela erantzun arren, berak hitza jandu. Lekornuk esana zuen ez zituela aurrekontuak dekretu bidez onartuko, hala egingo du azkenean, gizarte segurantzako aurrekontuak Asamblea Nazionalaren balekoa jaso zuen, sozialistek alde bozkatu zutelako pentsioen erreforma 2027 urtera arte atzeratzearen truke. Eta Mediterranean Saving Humans gobernuz kanpoko erakunde italiarrak salatu du 1000 migratzaile inguru desagertu direla Mediterraneo erdikaldeko ibilbidetan azken urteotan izan den tragediarik handienean. Jarri zikloiaren ostean azken asteetan izandako ondoratzen bueltan.
Mediterraneoko erdialdean migratzaileak salbatzeaz arduratzen den erakunde honek Erromako itsas erreskaterako koordinazio zentroaren azken astetako datuak jaso ditu, baita beste txosten eta testigantza batzuk ere hauen arabera gutxienez 380 pertsona daude desagertuta itsas horretan uneotan eta beste ustezko ondoratze batzuen zifrak ere gehitu dizkiote. Aipatutako koordinazio zentroaren datuen arabera 2026ko urtarrilaren 14tik 21 bitartean Tunisiako ekialdeko kostaldean Sfaxetik abiatu ziren 8 ontziri eragin diete guztira 380 pertsona zeramatzatenak. Horrez gain urtarrilaren erdialdean beste 10 ontzi atera ziren Tunisiatik, horietako bakoitza 50 pertsona ingururekin eta bakarra heldu zen Italiako Lampedusa uhartera urtarrilaren 22an. Eta Mexikon berriz, Claudia Sheinbaumek iragarri du bere gobernua Kubarekiko harremanei eutxiko diela eta laguntza humanitarioko bidalketa bat baieztatu du. Bitartean bide diplomatiko guztiak baliatuko dituela iragarri du Kubara petrolio bidalketak bere horretan ez, bidalketak mantentzeko Donald Trumpek Kubari petrolioa saltzen dioten herrialdeen aurkako muga zergekin mehatxatu ostean. Kuba ekonomikoki eta energetikoki kolapsatzeko helburua duela esan du behin baino gehiagotan azken asteetan Estatu Batuetako gobernuak eta mehatxupean jarri ditu uhartearekin harremanak mantentzen dituzten eskualdeko gobernuak. Mexikokoa da momentuz mehatxu hauen aurrean men egiteko prest agertu ez den gobernu bakarra. Pero estamos haciendo ya todos los trabajos para poder enviar, mientras tanto, ayuda humanitaria que requiere el pueblo cubano de otros enseres, otros insumos fundamentales. Claudia Sheinbaum Mexikoko presidenteak publikoki azaldu duenez, bere gobernuaren helburua da Kubari laguntza humanitarioa ematen jarraitzea elikadura eta beste produktu batzuk barne uharteko herritarrek dituzten berehalako beharrei erantzun ahal izateko. Baina soilik laguntza humanitarioa bidaltzeak erakusten du Donald Trumpek ezarritako petrolioaren gaineko betoa onartu duela zeharka badere Sheinbaumek momentuz behintzat. Es importante, como lo dije el otro día en la conferencia de prensa, no hablamos nunca con el presidente Trump del tema del petróleo con Cuba y en la tarde pues se pusieron los aranceles a cualquier país que envíe petróleo a la isla. Entonces estamos buscando por todas las vías diplomáticas. Sheinbaumek azaldu du ez duela gaia zitzaken Trumpekin zuzenean eta honek muga zerga horiek alde bakarrez inposatu zituela. Zentzu honetan ahalegin diplomatikoak hitzeman ditu Mexikoko gobernu buruak Kubarentzat estrategikoa den petrolio hornidurari eutsi ahal izateko. Urtarrilaren hasieran Venezuela erasotu eta Nicolás Maduro eta Cilia Flores baitu zituzenetik etenda dago Venezuelako petrolaren hornidura Kubarantz. Venezuela zen hornitzaile nagusia, baina Andrés Manuel López Obradorren agintalditik ohikoak eta erregularrak izan dira Mexikotik petrolio bidalketak Kubarantz jada oso kaltetuta dagoen azpiegitura elektrikoa ez kolapsatzeko gako izan dena. Eta gaurko nazioarteko itzulia Kostarrikan itxiko dugu, izan ere, eskuinerantz egitea erabaki dute Laura Fernández ofizialistaren garaipen argiarekin. Bere kanpaina segurtasunean eta narkotrafikoaren aurkako borrokan oinarritu den Fernándezek aldaketa sakonak eta itzulezinak bultzatuko dituela aurreratu du. Oposizioako hartarazi du berriz ere, ez dutela onartuko bidegabeko ekintzarik. 2026-2030 aldirako presidentea hautatu duten Laura Fernándezek maiatzaren 8 hasiko du agintaldia eta diskurtso aldaketa sakon ekarri du ohikoan lasaia izaten den Kostarrikako panorama politikora. El principio es muy sencillo. La ley que no sirve, que se volvió obsoleta, que se convirtió en un lastre al desarrollo nacional, se modifica o se deroga. Hirugarren Errepublika sortzeko aldaketa sakon eta atzerezina iragarri du Fernandezek garaipenaren osteko hitzaldian eta oposizioari agindu dio bere gobernua elkarrizketa eta adiskidetzea izango dituela oinarrian, baldin eta herrialdeak segurtasun arloan behar dituen moldaketak ez badituzte oztopatzen. Gogora ekarri behar da Kostarrika armadarik gabeko herrialde bakarra dela Amerikan eta ofizialismoak kriminalitatearen gorakada izugarri bat saldu duen arren, eskualdeko herrialderik egonkor, aberats eta seguruena izaten jarraitzen duela. Es un momento de gloria para nuestra democracia, para nuestra amada. Demokrazia gehiago promestu du Fernandezek, baina zalantzan jar daiteke herrialdeak hartuko duen norabidea Fernandezek eredu duen gobernua aintzat hartzen badugu. Behin baino gehiagotan adierazi baitu Nayib Bukele El Salvadorreko presidente autoritarioaren zale dela eta haren segurtasun politika importatu nahiko lukela. Milaka lagunen giz eskubideak urratu dituen segurtasun politika bera.
Eta aipatuko dugu baita ere, Zirizako Vida Nueva Zentro Evangelistan exorcismoak eta homosexualitatea sendatzeko terapiak egiten dituztela salatu dutela. Neutral edabideak jasotako 5 emakumeren testigantzek tratu txar eta bortxazko ezkontzen berri eman dute. Zehazki, 1980 sortu zen Vida Nueva, IES eta heroinatik desintoxikatzeko leku gisa. Luis Nasar eta Maria Carmen Sotesek sortu zuten osasun bidako osasun mental arloko erreferentziazko gune bihurtu den instalakuntza. Nafarroko gobernua, Iruñeko udala, ala enplegu eta eraldaketa digitaleko ministeritzen finantzak eta jaso izan dute. Neutral edabideak jaso duenez, han izan diren 5 emakume, humilazio, zigor, praktika sektario eta exorcismoen biktima izan dira. Emakume batek bisexualitatez sendatzeko tratamendu eskatu zuen eta zentroko ordezkari batek bizi berri bat emango ziotela eskaini zion. Beste emakume batek berri salatu du hainbat egunez giltzapetua mantentzen zutela soto batean eta mendetasun teknikak ala praktika sektarioak ere aplikatu zizkioten, besteak beste, etengabe zaintzen zuen beste egoiliar bat. Neutralek jakinarazi du, Nueva Vida Goitzak emakumeak gizonen menpeko pertsonak bihurtzea zuela helburu, beti baiezkoa emateko. Goizeko 8:30 dira. Informazioaren aria. Gehiengo historikoetaraino, heldu da etxe bizitza berrien prezioa Hego Euskal Herrian. Tasazio sozietatearen etxe bizitza berrien azterlanaren datuen arabera. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan prezio hori 7,3 igo da 2025an aurreko urtearekin alderatuta, eta batez beste 3.582 euroan kokatu da metro kuadroa, masimo historikoa, eta estatuko batez besteko prezio baina ia 300 euro gainetik. Hiriburuen arabera batez besteko preziorik altuena Donostian dago 4.844 euro metro kuadroko, ondoren Bilbon 3.518 euro metro kuadroko, eta azkenik Gasteizen 2.718 euro metro kuadroko. Gainera Donostia da estatu mailan prezio unitario altuena duen hirugarren hiriburua Bartzelonaren eta Madrilen atzetik. Nafarroan etxe bizitza berrien prezioa 2.279 eurokoa izan da 2025ean eta aurreko urtearen amaieran 2.302 eurokoa. Hala, iazko abenduan prezioen seriak beste maksimo historikoa lortu du estatu mailan metro kuadroko 3.288 eurorekin. Eta euskaraz lan egiteko eta bizitzeko eskubidea bermatzea eskatzeko, eta euskarak administrazio publikoetan duen egoera salatzeko mobilizazioak burutu dituzte LAB eta ELA sindikatuek Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Protesta hauek Hego Euskal Herriko hiriburuetako udal, foru aldundi, ikastetxe publiko, ospitale publiko eta Jaurlaritzaren egoitzen aurrean eman dira. Irati Tobar LAB sindikatuko ordezkariak mobilizazio hauek 2 helburu dituztela azpimarratu dute. Batetik, euskarak jasaten ari den erasoi aurre egitea eta bestetik euskararen eta gaztelaniaren arteko parekatzea administrazio publikoetan. Tobarren arabera Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek lanpostuak euskararen eskakizunekin betetzeko jartzen dituzten trabak bazka ematen diete epaile euskarafoboei. Komisiones eta UGT sindikatuak nolabait salaketak egiten ari dira administrazio publikoan, gezurrak eta euskarafoboak diren argudioak erabiliz, eta nolabait bazka ematen dietela epaileei gero sententziak ateratzeko eta hizkuntza eskubideetan atzera egiteko, ez? ELA sindikatuak nabarmendu du hildo beretik kalitatezko zerbitzu eskaintzeko beharrezkoa dela euskara bermatzea. Gaur egungo epai eta diskurtso euskarafoboei aurre egiteko Igor Izagirre sindikatuko ordezkariak dio, ezinbestekoa dela agintariak eta alderdi politikoak neurri zehatzak hartzea. Badakigu gaur Eusko Legebiltzarrean 2 lege daudela, lege batek o lege egitasmo batek hobeto esanda hori bermatzen du eta besteak ez du bermatzen. Orduan eskatzen dugu legebiltzarkideoi apustu egitea benetan lege bat aurrera ateratzea. Hain zuzen, 115.000 langile publikoen baldintzak eztabaidatzeko azken mahai orokorrean neurriak hartzeko orduan asmo gutxi erakuste aurpegiratu dioelak Eusko Jaurlaritzari. Sindikatuak langileak euskalduntzeko neurriak eta baliabideak hartzeko gobernuaren jarrera kritikatu du, hau aldatzeko eskatuz. Eta aipatuko dugu baita ere Euskal Autonomia Erkidegora heltzen diren behi aziendak eta dermatosi nodularrarekiko sentikorrak diren beste espeziak albaitaritza ofizialeko 28 eguneko zaintzan izango dira aurrerantzen.
Lakoko gobernuaren agindu berri batek dermatosi nodular kutsakorraren gaineko neurriak eguneratu ditu. Horrela besteak beste Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo datozen eta gaixotasun honetara sentikorrak diren animaliak eta behi hazienda denak 28 eguneko albaitaritza ofizialeko zaintzan egon beharko dute. 28 eguneko epea luzagarria izan daiteke arriskuen balorazio egin ostean. Horrela, neurriak pasaden abenduaren 19ko eginkizunak baliogabetzen ditu. Gaixotasunari sentikorrak diren animalia feria, erromeria, lehiaketa edota merkatuetan erabiltza debekatzen zuena. Orain Foru Aldundiek alko dute onartu horien presentzia jatorrian esplotazio bereko animaliak badira eta individualki aztertzen badira arrisku sanitarioak neurtzeko. Ganaduaren leku aldatzeari dagokionez animalien garraiorako ibilgailuak garbitu eta desinfektatzeaz gain, ibilgailuak eta animaliak desinfektatzeko betebeharra ezartzen da helmuga hiltegiaz den bitartean. Honen arira animalien dokumentazioan jasota egon beharko da baimendutako zentro batek egindako garbiketa eta desinfekzio agiria bai animaliena baita ibilgailuena ere. Eta aipatuko dugu ere Zumaiako Estaños Matiena enpresako langileak lanuztea eta mobilizazioa egin dutela astelen honetan ostiral arratsaldean lan istripuan hiltzen kideren heriotza salatzeko. Bertan izan dira Lab, SK, Esteilas, N Etxaide eta Hiru sindikatuak. Bat etxetik lanera atera zen eta arratsaldean hilik bueltatu zen etxea. Egoera hauek ezin dira normalizatu. Lab sindikatuak salatu duenez, enpresak langile migratu eta prekarizatuak baliatzen ditu lan arriskutsuak egiteko. Sindikatuaren arabera, heriotza honek arduradun zuzenak dauzka. Heriotza honek arduradun zuzena dauka eta enpresa da. Ez ditulako oinarrizko prebentzio arauak betetzen eta ez duelako bermatzen langileen osasun. Baina badira erantzule aldi berean osalan eta lan ikuskaritza bezalako instituzioak, beraien lana zutelako egiten. Hauexek, gaurko enplegu eta ekonomia kontuak. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Goizeko 9:25 gutxi, Hego Euskal Herriko 400 saltokik emakume ikerlariak omenduko dituzte ondorengo egunetan. Bai, Elhuyarrek martxan jarri du, segarren aldizia da, otsailaren 11 erakusleihoak ekimena emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egunaren baitan. Ekimenaren helburua da emakume zientzialarien lana ikusaraztea eta nesken bokazio zientifikoa sustatzea, zientzian parte hartze eta protagonismo handiagoa izan dezaten. Aurten gainera, Nafarroako saltakiak ere batu dira ekimen honetara eta horri esker parte hartzea nabarmen handitu da. Guztira, 400 denda izango dira, 16 herritan banatuta. Saltoki horiek 12 emakume zientzialariren irudiak jarriko dituzte euren erakusleihoetan otsailaren 2tik 11 bitartean. Denda bakoitzak ikertzaile bati eskainiko dio bere espazioa horma irudien bidez. Horrez gain, zientzia emakumeak argir erakusketa ere ikusgai egongo da. Eta Euskal Ekoizpenak ere protagonista izan dira Goya sarietako izendatuen festan Madrilen. Ipei esango dugun, guztira 57 izendapen jaso dituzten euskal produkzioek eta horrek presentzia handia eman die ekitaldian. Alfombra gorrian euskal zuzendari, ekoizle eta aktoreak ikusi ditugu, Irribarretxu, Pozik eta ilusioz beteta EITBek jaso ditu aktore eta zuzendarien testigantzak tartean Los Domingos filmeko zuzendari Alauda Ruiz de Azuarena. Que además yo creo que es la primera vez que estamos reunidos todos después de las nominaciones, ¿no? Entonces ahora tenemos muchas ganas de celebrar ya todo lo bonito que le ha pasado a la película. Nagore Aramburu ere bertan izan da. Maitasun handia daukat, asko eta bilentzat iristen zait. Mas Palomaseko protagonistak ere pasa dira alfombra gorritik. Palomas hor dago, fokuan dago, nominazioak izan ditu. Horretiken naiz inoiz artea eta bapatean hemen nabil, batetik bestea. Hala ere, beste hainbat euskal aktor ere ikusi ditugu Goya sarien festaz disfrutatzen barkatu. Hainbeste, representazio gitzea polita beti. Gure helburua bete dugu, osea, que orain ja disfrutatzea. Izendatuen jaiunekin, atzera kontaketa hasi da otsailaren 28an Bartzelonan egingo den Goya sarien gala nagusirako. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta gaurko albistegia borobiltzeko informazio praktikoaren berri emango dugu. Egoi, errepidetan uneetan badugu nabarmentzeko jazorarik? Bi oraindik ere, pegi batez ere Gipuzkoakoa, zehazki Donostialdean emandakoa nahiko kezgarria izan da, hainbat ibilgailuren arteko istripua tarteko, autopilaketako osatu dira, puntu horretan nazional bat errepidean Irunerako norantzan ere erreia itxi behar izan duten bat momentuz badirudi, duela 3 minutu ala
iragarri baitute. Zabalik dagoela jada hori bai, dezentekoak dira puntu horretan autopilaketak. Eta 2 kilometrotakoak ziren duela 21 minutu autopilaketak berriz, A8 errepidean kasu honetan Galdakaon eta Irunerako norantzan. Bertan ere istripo izan da hainbat ibilgailuren artean eta esan bezala autopilaketak mantentzen dira pegi. Pazientzia izan edo bestelako errepideak hartu bertatik igaro behar izan ez gero. Eguraldiari dagokionez, esango dugu temperatura freskoak dauzkagula goiz honetan, Iruñan 5 gradu besterik ez, Gasteizen 6 gradu, 8 gradu Donibane Garazi eta Baionan, 9 gradu Maulen, 11 gradu Donostia eta Bilbon. Eguraldiaren ondik norako guztiak Ikerri Barruzeak. Eguraldi lasaiagoa izango dugu astearte honetan. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu eta beti ere hodeiak ugariagoak izango dira lurraldearen hego-isurialdean, hau da Araba eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean. Hala ere hodei hauek goizean mintzat ez dute inolako ondoririk ekarriko. Ondoren eguerdi arratsaldeko lehen orduan hodei hauek trinkoxeagoak izango dira, bereziki Pirinioetan eta betan zaparra txikiren bat edo beste izango da. Gainantzeko lekuetan aldiz hodeiak eta ostarteak eta giro politia nagusituko dira. Arratsalde erditik aurrera ordea, mendebaldetik barna, erdita goi mailako hodeiak ugaritu, zerua estalirik geratuko da eta barnealdean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Goizpartean hego mendebaldeko haizeak bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen mendebaldean, arratsaldean hego tenteagoa espero da eta azken orduetan indar hartuko du bereziki ekialdean. Temperatura minimoek eta maksimoek beheraka jarraituko dute, minimoak 1 eta 10 gradu bitartean ardituko dira, maksimoak eta biharxurialdean 10 eta 14 gradu bitartean eta ego isurian 7 eta 12 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Burdindegi honek aukera profesionalik handiena dauka. Instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura. Bai, Alkainen! Arriaga Antzokian, Euskal Antzerkigintzaren estreinaldi berria. Tartean teatroaren kandira. Patxo Telleriak idatzitako tragikomediak Miren Gaztainaga, Nerea Mazo eta Mikel Martínez ditu protagonista. Estreinaldia otsailaren 3 eta 4 Arriaga Antzokian. Ez galdu aukera. Sarrerak salgai Antzokiko lehiatilan, zein webgunean. Si algún día sientes esa pena no perito. Jo, baina azken momentu hori, opari bat izan zen. Jo, eskenik kostatzen zaita asko negar egitea sentitzen dut, ez? Eta sartu nintzen, entzun eustan, eta begia zabaldu zaitu. Ditu ginen danok. Azken Kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Ertz ezberdinak saiatuko gara ikutzen, heriotzen ertz ezberdinak eta tabu ezberdinak eta denen artean biguntzen saiatu, ez? Niri aita hil zan bapatean nik 20 urte dekotezela, eta igual erruduntasuna horrez neban sentidu, baina bai Helenen eriotza edo gaixotasuna etorri zerreindot ni txartoa ama moduen, leheneri minbiziagoa agertzeko, edo. Asteartero 6etan, Naiz Irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Ea que hoxe mañan sempre tenga calma. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5etan Naiz Irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan.
Eta saio honetan gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz Irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, Naiz Irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12:00 eta 4:00 eta gaueko 10:00. Naiz Irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia, sare sozialetan. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi pasataldu zaigu analisi mailanen tenorea eta zuzendariak izango ditugu gaurko honetan. Oraingo honetan gurekin dugu oraingoz Naiz Irratiko estudioetan Iñaki Soto Garagunkariko zuzendari. Egunon, zer moduz? Egunon, oso ondo. Bueno, eguna hobetzeko badugu kantu bat. Depeche Modeen kantu hau ez da ausaz hartutako. Iñaki, urtarrilaren 23ko boletinan idatzi zenuen, ez zenuela taldea gustuko, baina nahiko zenukela kantu honen leloarekin erantzun, bertako 2 bertxotan esaten dira, baitzak alferrikakoak direla oso, mina baino ez dutela egiten, eta nahiko genuke ekarri gurera, azken aldiko pasarte pare bat, atzo Euskadi Irratian izan zinen, GKS-eri buruz hitz egin zen, eta arratsalderako talde honetako kide batek ere aria idatzi zuen, isa sare sozialean, zakit, hemen ez dago silence eta hitzek ere minara egin dezakete, jakin nahi dut, ea zuzendari bezala ere, ea nola eramaten dituzun alako kritikak edo ez isiltasunak? Bon, Depeche Modena zan gehiago nere buruaz
aste batzutan nire buruaz naskatzen naizelako, asko tokatzen bazait hitz egitea eta tertulia desberdinetan, saiatzen naiz esaten, bakoitzan zerbait berria esaten, baina beti ez da errazat. Orduan, sentsazioa, amaierarako daukazun sentsazioa da pizkat arraroa, ez? Atzokoari buruz eta behitu, aurrekoan sorpresa sarrapatu ninduen kanpainita bat egin zutelako eta pizka bat harritu nindun. Aitakeria egozten zidatelako eta fondoan ez zuten esaten zerratik zan aitakeria. Feminismoarekiko daukaten jarreragatik kritikatu nituen, ez nituen beraiek kritikatu, beraiek ideologia hori izateagatik, baizik eta beraien ideologia kritikatu nuen, eta horrek harritu nindun. Oraingoan, zesango dizut. Atzo Artola esan egon ez zun bere uniko berena izan. Iruditzen zaite, gertatzen da, ez? Irratia zoaz, guri diren galderak ere zorrotzak izan ziren momentu batean, eta ziurazko, gazteak dira. Eta hori ere ulertu behar da, badaukate parte nahi badute autentiko bat, hori ere esan behar da. Eta esan nuen, gainera, ez da gitzerra tipikatu dian, esan nuen, nire ustez esanguratsua dela. Manifa horiek esanguratsuak ziala, jendea bildu zutelako, inondik inora esaten duten jendea, eta inondik inora esaten duten salto kualitatiboa. Eta bai, iruditzen zait, esaten nuen, harrigarria dela, ez? Ze puntutaraino daukaten alde batetik aiztoa, ez? Alde batetik etengabe zirikatzen daude, eta ziztatzen jendea, eta iraineraino, ez? Jendeari esaten diote, zu ezea hau, ezea bestea, beste hau zea, EH Bildu eta SOE berdina dia, dena zeate poltronero batzuk, eta horako gauza pixkat iraingarriak, jendearentzat iraingarria dienak, eta gero aldi berean biktima bezala azaltzen dian. Eta ez nuke hori egin nahi. Orduan, zure galderari erantzunez, ondo, ez dute ekiz apenas erabiltzen, atzo bidali zidaten eta horregatik sartu nintzen, eta, agertzen dia zerk egiten dien mina. Ari horretan ikusten da, zerk egiten dien mina, eta nire ustez da beren ahuldaderik nabarmenena, eta da, azken batean, beraiek bihurtu dute klasea identitate bat. Baldintza objektiboen arabera neurtu behar baldin bada klasea, zebe desberdintasun dago beraiek eta ernaiko dozen gazteren artean. Klasea ez. Eta orduan zergatik ezin da klase batasunik egon, ideologiagatik. Eta ideologia hori zeren arabera banatzen dute beraiek, identitate baten arabera. Ez? Eta ezagututa, beraietako batzuk ezagututa, argi dago, ez diela baldintza sozialak, ez diela baldintza objektiboak, eta zentzorretan, daukate joera idealista bat. Troskismoa, nik esaten ditut nire iruditzen zaizkiana, kritika politiko bat. Hortik aurrera, nahiko nuke ni ere Pikachu bat ez izatea. Nahiko nuke jasotzea humorez eta kiroltasunez. Eta, iruditzen zait konfrontazio dialektikoa ondo dagola. Nahiko nuke bestera batea izatea, baina, ekizen, ez dakit, asko ibiltzen dira, ez? Bai. Hori, ez dute, lehen oso asko erabiltzen nun, eta orain oso tarteka sartzen naiz. Snob dirudi, baina Blue Sky. Blue Sky erabiltzen dut, badakit ez dela sare sozial bat, propio jendeak sare sozial bat bilatzen duen horretan, baina bada guretzako informazio iturri bikain bat. Eta orduan guretzat betetzen du laneako daukan funtzioa. Eta ulertzen dut ez dela isaren saltza hori. Orduan hori, ez dakit. Baina bai, bestela ere, Depeche Moden horrekin,
uste batzutan hobeto litzatekela isilik egongo bagina ez. Hor esate hemen. Gelditzen zaigu, oraindik zer esana, eta gaurko ipagaiei dagokionez, aipatu beharra dugu, bi greba egun deitu dituztela Amurrioko Tubos Reunidosen, bertako eta Trapagarango lantegietako enpresa batzorden negoziazio mailaren ordezkaritza adostu dute, enpresak iragarritako enplegu erregulazio espedientea negoziatzeko. Hala da, pegi bi lantegietako batzordeek estrategia komun bat adostea helburu izan arren, soilik Araban kokatua dagoen egoitzako ordezkariek deitu dituzte lanuzteak. Lehen lanuztea, otsailaren 9 izango da, egun horretan enpresak bideragarritasun planeko neurriak aurkeztuko dizkie batzordeei. Bigarrena berriz, otsailaren 13 egingo da, Arabako Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariak enpresako kidekin bilduko diren egunean zehazki. Sindikatuen ordezkarien arabera, enplegu erregulazioko espedienteak gutxienez langileen uneko 10 eragingo die, eta horrek Tubos Reunidosen kasuan, gutxienez 30 kaleratze ekarriko lituzke. Konpainiak 28,4 milioi euroko galerekin itxi zuen 2025ko lehen seihilekoa nazioarteko muga zergen politikak tarteko. Irailetik ertea du martxan Amurrioko lantegiak. Honi buruz gehiago jakiteko, gurekin daukagu SK sindikatuko Sergio Ortega, egunon? Egunon. Jakin nahi dugu, negoziaketa maila osatu dela eta orain Amurrioko plantan 2 eguneko lanuzteare deitu dute. Ze ikuspuntu duzue atzoko bilararen emaitza honetaz? Ondo esateko ondio maila ez du bete. Atzo bi batzorre bilera eduki zuten, aberse konposizioa egingo dute eta beteko du hurrengo astelenean. Honen beste, atzoko bileran nolako kontuak aipatu ziren? Zer? Atzoko bileran zerbait erabaki zen edo? Erabaki zuen Amurrioko lantokian 2 egun greba deialdia egingo ditugu, hurrengo astean bai astelenean periodo de consultas hasiko denean eguna, eta gero ostiralean ere justu Eusko Jaurlaritzaren bilera prestatuta zeukan, eta aprobetxatuko dugu greba egiteko eta gure aldarrikapenak Gasteizera lakoara eramateko. Aurrek eusten da, 130 bat kaleratze egon daitezkela eta enpresak ere argudiatu du honetarako. Orain artean, bereziki urteko azken 4 hilabetean izan dituen diru galerak, 200 milioi eurokoak. Zakit, ikusten duzu bateragarritasunik bat eta bestearen artean justifikatu dago? Ondino ez daukagu informazioa osoa, esan dudan bezala astelenean emango digute, baina, esan behar dugu azken 15 urtetan, Amurrion adibidez, 10 urte inguruan aurrera eraman zituzten, eta Trapagako lantegian, ez hainbeste, baina baita ere, 2 edo 3 urte eraman dituzte. Orduan, egoera larri da, aspalditik, baina, gure ustez pentsatzen dugu egoera ez da despidedoik egiteko eta beste aukerarik bilatu behar ditugula. Eta erte horietaz gain, nabaritzen da, aldaketa izan denik esaterako enpresaren produkzioan azken hilabete hauetan? Denetarik egon da, produkzioak ez da lineala, eta batzutan jaisten da, baina beste urtearen zehar, beste hilabetetan normala izan da. Esan behar da, 21 enpresa jaso zituen 112 milioi sepitik, eta suposatzen da, diru horrekin restrukturazioa egin behar duela, eta, ondino itxuiten ari gara, ze aukerak emango digute, baina, bai azpimarratu nahi dugu, ez dela pasatu behar despidorekin. Eta jakine dugu, baita ere, sepik emandako diru hori, zertarako eman zen? Suposatzen da, enpresa estrategia denez, suposatzen da, deskarbonizazioa prozesu berri batzuk eraman behar dituzte aurrera,
Baina, klaro, hori batzorde enpresarekin ez du konpartitu. Ondin ez dakigu oso ondo, zertarako erabili zituzten diru hori, eta horrezegatik, pues, ere hau sorpresa harrapatu gaitu. Hain zuzen, zehazki, sektorean ere izan dira gora berak, baina bestelako biderik bada, ez dakit muga zergetatik anarago, enpresak baditu bestelako merkatuak Ameriketako estatu batuetatik gain, tubo horiek bideratu alizateko bertara? Espero dugu baietz. Azkenean, azken urtetan bai estatu batuetara ekoizpena eraman dute, baina, gertatzen ari dana, pues, nire ustez aspalditik ikusten zen, eta beste merkatu berriak, bai Oriente Mediora, bai Txinara, edo beste lekuetara, esplegatu behar du enpresak. Eta uste dugu aukerak egon behar dira. Airro ikusten da, bi grebagun horietatik arago bestelako mobilizazio egunen bat egongo denik? SKaren ustez baietz uste dugu. Claro, itxin behar dugu, ze astelenean zer aurkeztuko digute, eta horren pasata, sindikatu guztion artean, erabaki behar dugu, ze erantzuna eman behar dugu, zein den aproposena, baina bai, gure ustez, pentsatu behar dugu, ereren aurrean beste mobilizazioa, beste grebak egin behar izango ditugu. Adi izango beraz, heldu den asteleneko bilerara, Sergio Ortega, SK sindikatuko ordezkari, eskerrik asko gurean izategatik. Bale, zuei. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira azken astetako akusazio gurutzatuen ostean eta harremanak nolabait baretzeko helburuz etxezurian bilduko dira astearte honetan Gustavo Petro, Kolonbiako presidentea, eta Donald Trump, Ameriketako estatu batuetakoa. Trumpek bilera ona izatea espero du, Ameriketako estatu batuek Maduro preso hartu zutenetik agintari kolonbiarra oso atsegina izan zela argudiaturik. Egoibelategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, narkotrafikoaren kontrako borroka bi herrialdeen arteko lankidetza, migrazioa edota Venezuelako egoera bezalako gaiak izango dira, bi gobernu buruek mai gainean izango dituzenak, eta kuriositate gisa edo aurreratuko dizuet, Petrok kafez eta txokolatez bedetako saski tipiko bat eramango duela Washingtonera, eta hori bakarrik ez, legez kanpoko laboreak, alegia, droga, ekoizpena ordezatzeko programa emaitzak ematen ari denaren erakusgarri bezalako, hainbat froga eramango dizkio Petrok, estatu batutako presidenteari, bihar esango dizuegu zenbaterako ematen duen bilera horrek, baina eskualdean geratuko gara, Mexikoko presidente Claudia Sheinbaumek iragarri baitu bere gobernuak Kubarekiko harremanei eutsiko diela eta laguntza humanitarioko bidalketa bat baieztatu du. Bien bitartean, bide diplomatiko guztiak baliatuko dituela iragarri du ere, Kubara petrolio bidalketak mantentzeko Donald Trumpek Kubari petrolioa saltzen dioten herrialden aurkako muga zergekin mehatxatu ostean. Pero estamos haciendo ya todos los trabajos para poder enviar, mientras tanto, ayuda humanitaria que requiere el pueblo cubano de otros enseres, otros insumos. Sheinbaum Mexikoko presidenteak publikoki azaldu duenez, bere gobernuaren helburua da, Kubari laguntzen humanitario ematen jarraitzea elikadura eta beste produktu batzuekin batera, uharteko herritarrek dituzten berehalako beharrei erantzuen alizateko. Baina soilik laguntza humanitarioa bidaltzeak erakusten du Donald Trumpek ezarretako petrolioaren gaineko betoa onartu duela Sheinbaumek momentuz behintzat. Es importante, como lo dije el otro día en la conferencia de prensa, no hablamos nunca con el presidente Trump del tema del petróleo con Cuba, y en la tarde pues se pusieron los aranceles a cualquier país que envíe petróleo a la isla.
Entonces estamos buscando por todas las vías diplomáticas. Sheinbaumek azaldu du ez duela gaia hitz egin zuzenean Trumpekin eta honek muga zerga horiek alde bakarrez inposatu zituela. Zentzu honetan ahalegin diplomatikoak hitzeman ditu Mexikoko gobernuburuak Kubarentzat estrategikoa den petrolio hornidurari eutsi ahal izateko. Urtarrilaren hasieran Venezuela erasotu eta Nicolás Maduro eta Ziria Flores baitu zituzenetik etenda dago Venezuelako petrolaren hornidura Kubarantz. Venezuela zen hornitzaile nagusia, baina Andrés Manuel López Obradorren agintalditik ohikoak eta erregularrak izan dira Mexikotik petrolio bidalketak Kubarantz jada oso kaltetuta dagoen azpiegitura elektrikoa ez kolapsatzeko gako izan dena. Eta baitere Palestinara begirako azken orduko bat badugu baitere entzuleok Mahmoud Abbas Palestinako agintaritza nazionaleko presidenteak iragarri baitu hauteskundeak egingo direla azaroaren batean, hain zuzen ere Palestinar aginte batzorde berri bat aukeratu ahal izateko, xehetasun gutxi ditugu momentu, ez dakigu honek ere Gazari eragingo ote dio, baina badirudi nolabait berreskuratu nahi dutena dela, Palestina askatzeko erakunderen baitako batasun hori pegi. Guzti hauekin gelditzen gara, eskarrik asko goi. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatu nahi ditugu, Itxaso Leon, egunon. Egunon, Peiera, egunon entzule guztiei ere, astearte honetan aurre ikus ditzakegun kontuen artean, arreta jarriko dugu txertoen polemikaren osteko osasun batzordearen emaitzetan, eta baita belateko lanen esleipenen arira egiten ari diren batzordean ere. Bide batez, Javier Remirez Nafarroako kontseilari berriak agerraldia egingo du parlamentuan gaur bere planen berri emateko. UEUk eta Seaskak ere agerraldi bateratua egingo dute, eta kinkea promozioa aurkeztuko du etxeratek, bestalde gure eskuk bigarren konferentzia subiranista aurkeztuko du buruia eta naziogintza leian 21. mendean izenburua izango duena eta otsailaren 28an Bilbon egitekoa dena. Gai gehiago euskaraz lan eta bizitzeko eskubidea bermatu euskararik gabe kalitatezko zerbitzu publikorik ez lelopean elkarretaratzeak deitu dituelak hiri desberdinetan eta hain zuzenelak Lab eta CGT-rekin batera prentsaurrekoa egingo dute Nafarroako Volkswagenen inguruan. Langabeziaren datuak ere ezagutuko ditugu gaur eta talgok akziodunen ezoiko bilkura egingo du Gasteizen astearte honetan administrazio kontseilua bozkatzeko. Gainera, Bizkaiko Enpresa Konfederazioaren buruak, Guillermo Buzesek, urterrileko emaitzak aurkeztuko ditu 2026ko aurreikuspenen inguruan. Golden Shears munduko txapelketan parte hartuko duen Euskal Herriko ardimoztaile selekzioaren aurkezpena egingo dute Abadiñon, eta kirol kontuetan neguko joko olimpikoetara begira jarriko gara, bestalde atletikek eta realak neguko merkatuaren osteko balorazioak eskiniko dituzte, eta gaurko aurreikuspenekin amaitzeko Saskibaloian hitzordu bana. Baskoniak Armani Milanen aurka duena eta Bilbao Basketena Priebitzarekin. Guzti hauekin edituko ere, eskerrik asko Itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badan abarmentzeko jazorarik. Lehenik eta hemen pegi baiezatu behar dugu tamalez pertsona bat, zendu dela gaur goizean Bergaran auto batek harrapatuta. Euskadi Irratiak eman du albistearen berri eta baita ere gogora ekartza bi korapilo mantentzen direla oraindik ere gure errepidetan, bata Bizkaian, Galdako nahin bati bilkailuaren arteko istripu eman baita A8 errepidean. Irunerako norantzan berden autopilaketak mantentzen dira, zertxo baita handiagoak antza denez, Lasarte parean ditugunak, bertan ere, hainbat ibilgailuaren arteko istripuaren ondorioz, esan bezala korapiloa sortu da gaur goizean Irunerako norantzan. Arreta, autoa hartu behar izan ez gero. Goizeko 9:06, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarruzeak. Eguraldi lasaiagoa izango dugu astearte honetan. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu eta beti ere hodeiak ugariagoak izango dira lurraldearen hego-isuri aldean, hau da Araba eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean. Hala ere, hodei hauek goizean mintzat ez dute inolako ondoririk ekarriko. Ondoren, eguerdi, arratsaldeko lehen orduan, hodei hauek trinkoxeagoak izango dira, bereziki Pirinioetan eta betan zaparra txikiren bat edo beste izango da, gainantzeko lekuetan aldiz hodeiak eta ostarteak eta giro politia nagusituko dira, arratsalde erditik aurrera ordea, mendebaldetik barna, erdita goi mailako hodeiak ugaritu, zerua estalirik geratuko da eta barne aldean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Goiz partean ego mendebaldeko haizeak bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen mendebaldean, arratsaldean ego tenteagoa espero da eta azken orduetan indar hartuko du bereziki ekialdean, temperatura minimoek eta maksimoek beheraka jarraituko dute, minimoak 1 eta 10 gradu bitartean erdituko dira, maksimoak eta isurialdean 10 eta 14 gradu bitartean eta ego isurian 7 eta 12 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria.
Arriaga Antzokian, Euskal Antzerkigintzaren estreinaldi berria. Tartean teatroaren Kandida. Patxo Telleriak idatzitako tragikomediak Miren Gaztainaga, Nerea Mazo eta Mikel Martínez ditu protagonista. Estreinaldia otsailaren 3 eta 4 Arriaga Antzokian. Ez galdu aukera. Sarrerak salgai Antzokiko lehiatilan, zein webgunean. Bada dena hasten den egun bat. Eskola aukeratu zaurrak nola haztea nahi dugun erabakitzen dugu. Kalitatezko hezkuntza baten alde egiten dugu, errespetua, aukerak eta bizikidetza bikainak diren leku batean. Euskal Eskola Publikoa, kalitatezko hezkuntza. Aurrematrikula otsailaren 2 tik 13 irekita. Hezkuntza saila, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9 dira, goizeko 9 eta 9 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren arian analisi mailaren tenorean, gaurkoan Iñaki Sotorekin, eta albiste esanguratsua nabarmendu dugu, agintaritza palestinarrak dekretua sinatu duela heldu den azaroaren batean, hauteskunde parlamentarioak egin daitezen. Bueno, denok badakigu, zer gertatu den Palestinan, zer gertatu den Gazako zerrendan, eta dekretuak honi dagokionez aipatzen du bozketa egin ahalko dela alden lekuan, bai Palestinan edota bai Palestinatikan kanpo. Bueno, egoera aski katramilatsu batean hauteskundeak deitu, eta gainera horre Mahmud Abbas maitatu eta gorrotatua ere baden pertsona Palestina barnean, ezakit zer espero duzu? Oraindik denbora badago, izango dute zer egina denbora tarte honetan? Zaila da zentzuzko zerbait esaten, ez? Batetik iruditzen zait hor zidur asko dago agintearen eta bazen kalkulo bat. Ze puntutaraino Hamasuneotan dagoen ahulduta politikoki. Eta nik ustet, berak erabaki hau hartzen baldin badu, jakin gabe zer gertatu da, baina izan daiteke Hamasen adostasunik gabe egitea, hori gerta daiteke, honezkero gertatu delako. Eta zaila da pentsatzen, estatu batuen babesi gabe egitea. Eta ikusten baldin badugu palestinar ordezkariak Trumpen plan horretako batzordean oso nabarmena da, ez? Aginteari lotutako jendea da, perfil teknikoago batzu daude, baina Hamasen oso kritiko izan diren asko daude, eta iruditzen zaite hori ez. Momentu batean irakurri zenun asteburuan argitaratu genuen 2 palestinarrekin elkarrizketa garan, eta iruditzen zait oso interesgarria iruditu zitzaidan agertzen zirelako beraien alde batetik oso argi azaltzen zuten zein dan une honetan palestinarriak bizi duen etxipen sentsazio orokor hori, eta aldi berean jartzen zuen oso argi zein dan beraien agenda, beren lentasunak. Eta lentasun horietan, argi dago batasuna hitz egiten zuten, eta baina askotan aipatzen zuten edo oso argi zegoen errealismo politikoaren ideia hori, ez? Osea, momentu honetan errealistak izan behar gara.
Eta errealistak izateko hortan ez dakit hauteskunde hauek ze ekarpen egingo duten. Esan bezala ikusi behar da, oraindik zein dan beste agintaritzan dauden eta ez daudenen erresistentziako alderdien edo mugimenduen erantzuna zein dan. Eta gero ere ikusi behar da teknikoki ere nola egiten den, ez? Hor dago alde batetik exilio guztia, refusiatu denak, eta gero ere dago elkarrizketa horretan oso argi agertzen zelako, badago programa sionistaren parte bat da Gaza eta Cisjordania banatzea. Bideragarri, Palestinar estatuaren bideragarritasunari kalte gehien egiten diona uneotan da, zuzen ere Gaza eta Cisjordania banatzea, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zait, ikusi behar degula hori nola kudeatzen duten. Egoera oso komplikatua da, eta lehen aipatu da ere, Kubako egoera eta hitz egin genezaken ere kurduen egoera. Iruditzen zait, internazionalistok eta elkarta, adibidez, Euskal Herrian hain potentea izan den elkartasun mugimendu horrek behar duela egoera berri honetara ere egokitu, ez? Eta honetan ere gu ere errealistak izan behar gara. Eta bilatu beharko genituzke efikaziarako bideak eta iturriak, ez? Pentsatu beharko genuke zeintzuk diran beraien lehentasunak eta ez horren beste zeintzuk diran gure behar momentuko behar solidario emozionalak. Bestela ari gara erantzuten gure beharrei eta hori ere ondo dago, azkenean gure lehentasunak ere badira. Baina pentsatu beharko genuke nola egin efikaz elkartasun eta laguntza hori ara bideratu alizateko. Eta hiru kasu horiek iruditzen zaizkit bereziki esanguratsuak Euskal Herriarekin daukatelako lotura berezi bat, ez? Alde batetik genozidioa dalako elementu zibilizatorio bat, eta beti egon dalako Palestinaren aldekoa. Beste alde batetik Kubarekin daukagun harreman historikoagatik, eta iruditzen zaitor ere zerbait pentsatu egin behar dela, eta azkenik kurdoen auzian berriro ere mundu guztiak traizionatu dituelako, eta uneotan naiz eta zueten hori adostu den, beraien egoera delako kritikoa, ez? Orduan, iruditzen zait, momentuko irakurketa horretaz aparte, pentsatu beharko genukela zerbait modu estrukturalago batean. Pentsatu beharko, baina Euskal Herriko kontuak ere aipatzeko badauzkagu, goiz honetan, goizeko 9:04 direla, Aroztegiko isunei aurre egin ahal izateko diru bilketa bati ekingo diote. Duela 4 hilabete Iruñeko zigorrarroko 3. epaitegiak ezarritako epaiak talde kriminala osatzeagatik ez zituen zigortu, eta Aroztegiko proiektua bultzatzen zuten enpresak nahi ez bezala erantzukizun zibila ez zuten ezarri. Auzipetuek ez zuten espetxe zigorri jaso, baina epaiak 62.000 euroko isunak ezarri zien auzipetuei, dirutza honi hainbat kalte ordain eta epaiketako gastuak dagozkie. Zaloa Badiola lankideak auzipetua izan den Elurre Iriarte elkarrizketatu du. Aroztegiko auzipetuei ezarritako isunei aurre egin ahal izateko diru bilketa bati ekingo diote prozesuan kaltetutakoei babesa emateko. Orotara 70.000 euro bildu nahi dituzte zigorroni aurre egiteko. Elurre Iriarte da elkartasun taldeko kideetako bat. Egunon eta ongi etorri naiz irratira. Egunon, maite zuriere, esker. Aroztegiko egitasmoaren kontra egiteagatik zigorturiko baztandarrei ezarritako isunei aurre egin ahal izateko dirua biltzeko kanpaina bati ekin diozue aipatu bezala. Nola egin dezakete herritarrek euren ekarpena? Igandean igorri genuen mezu hortan, bi aukera daude, batetik, bi aukera gutienez. Bada transferentzia bat eginez kontu korronte hortara. Eta bertzea da, bakotxa bere herrian edozein moduz okurritzen zaion guzia antolatzeko eta bildutako sosa guri ematea, bilduko genuke. Eta bertzea da ere guri eskura ematea, hori gehien bat gaztango jendeak ezagutzen du badakin hor dagoen komitean, eta berari ematea edo helaraztea errexena. Kanpaina honen berri ere jakin nahi dugu, nola dinamizatu nahi duzue? Ekintza edo ekitaldi berezirik egotea aurre ikusten duzue?
Bueno, momentuz egin duguna da hau abiatu, iganden abiatu genuen, orduen bi astetik behin bilduko gara eta ikusiko du nola daien eta horren arabera eginen ditugu gauza gehiago edo hoi ikusiko dugu, biltzen dugunaren arabera. Hoi da, aste bat ez bilduko genu, hortxe bertan berantziko genuke, baina pensatzut ez dela izanen. Eta orduen, beharraren arabera, horako deialdi golpe batzuk eginen ditugu, bakotxa bere sarean, elkartasun komitea bere sarearen bidez, prentsara bide, eta hoxe, improvisatuz joanen gara segurazki. Pauso beraz zelurre. 70.000 euro kopuru esanguratsua da, baina halakoa izaten da ere Euskal Herritarren eskuzabaltasuna. Zer aurre ikusten duzue kanpainarekiko, uste duzue errazelduko zaretela helburura? Hoia ez dakit ze pensatu egia da. Aintzineko aldian, sosbilketa bat egin genuen, 56.000 euro bildu behar izan genituen epaiketa baino lehen, eta bildu genituen. Ez nahi zorritzen egiarran zehazki zen denboran, baina hor ja atezate ibili ginen gehiago, eta etzen kontu korronte bat izateak beti erristen du, ez? Edo zintokitik egin daiteke diru sarrera. Horaia zabaldu dugu Euskal Herri osora eta pentsatzen dut, ez dakit, nik uste du ez jende ohituratu dago ematera, eta bakizu kalkulo horiek egiten badituzu 1.000 personek 70 euro jarrita egina dago, pentsatzen dut jendeak erantzunen duena, eta ematen dituena 5 euro, eta ematen dituena 50, eta egun ematen dituenak egun, eta nik uste baietz, adapatean bilduko dugula. Oida, nik uste dut ongi dela zehaztea, 70.000 euroiek zergatik jarri dugun, batetik multak hor daude, 62.000 euro dire, ez dira behin betikoak, baina, orai elegiteak akituta gero ez dugu uste haunitz gehiago izan denik eta alera baki dugu. Eta gero, hor daude kostak, hor daude abokatuaren gastuak, eta gainera, olako zigor bat ordaintzen duzulaik, olako multa beti bada tasa bat ere bai. Orduan, erabaki dugu kopuru hori, eta, nik uste bai ez, jendeak normalki erantzuten du, eta pentsatzen bilduko dugula bai. Baztango eta inguruko herrian babesa sumatu duzue? Bai, haundia esmentatik, eta edo zein deialdi egiten dugulaik jendeak ongi erantzuten du, eta ditugun berdin du edo elkarretaratzeak, edo prensa agerraldiak, edo manifestazioa bera, edo inguruko jendeak ongi erantzuten du, bai. Nik uste dut jendeak argi ikusi du hau neurrizkan poko zerbait dela, eta bere protesta edo kexa agertzeko dituen aukera guztietan parte hartzen duela. Eta erakundei begira, zer nolako harremanak dituzue Baztango udalarekin? Baztango udalarekin ona dugu. Baztango udala, 2011an udala aldatu zenetik, proiektuaren kontra egon da, nolabait arteko, eta ikusi dituen, gaizki ziren gauza guztien, irregulartasun guztiak agerian utzi ditu, edo gutienez ez ditu utzi pasatzen, aintzineko udalek egin duten bezala. Orduen, azkeneko urte guzti hauetan udalak babestu du, berak egin behar zituen tramiteak ere egin ditu, eta bai, ondoan ditugu. Herriak proiektu urbanistikoa geldiaraztea lortu zuen, eta talde kriminaleko kide izatearen akusazioa ere atzera bota zuen epaileak. Orain ordaindu beharreko isunaz ari gara hizketan, aipatu bezala, baina izatez, garaipen baten aurrean zaudetela esango zenukete? Ja, nik ustot sobera fite dela errateko ez da akitu, epaiketa izan zen, sententzia etorri zen, sententziari elegitea jarri zion enpresak, elegite horren erantzun hartu du, baina orain segurazki, eramanen du Espainiako auzitegi gorenera, hori du azkeneko aukera, iduritzen zaigu eramanen duela, orduan,
hori akituta gero erranen dugu garaipena denez. Momentuz, den garaipena da nik uste dut elkartasuna, eta hori handia da, eta bertze garaipen bat izan daiteke momentu hontan, gaur eta hemen obra gelditu zela, eta ez dela proiektu ez dela aintzin abiatu. Baina, da gaur, hemendik hilabete batzutara, zer gertatzen den elegitea jartzen badute zer erantzuna duen, eta hemendik urte batzutara, honiken 2029 urte arte aukera dute berriz ere abiatzeko obra, orduan, ez dakigu zer gertatuko den. Baina, garaipenako pausoka eta momentu zegirran konten gaude lortu ditugun gauza guztiekin, ez? Bere momentuan kanpaldiak gelditu zuen obra, gero talde kriminala eta kartzela zigorra ez ezartzea lortu dugu, hori ere handia da, eta gero, lorpena handia da, nik uste dut elkartasun uholde hori, ez? Euskal Herri osotik hartu duguna, eta Euskal Herritik kanpotik ere bai. Galdetu nahi dizut ere, Lurre, deliturik izan ez dela ebatziarren epaileak isunak mantentzea erabaki du, herri mugimenduari presioa egiteko modua dela uste duzue? Nik uste dut justizia sistema antolatu dagoen bezala, azteko epaiketa batera jatu behar izatea bada ere ez, zerbait injustua, baina justizia sistema antolatu dagoen bezala ez dute inoiz irudiritzen zaini, eta iritzi personala da, baina ez dute inoiz aurre ikusten absoluzio bat. Hau da, norbait epaiketetara jatzen badina, beti zigorren bat izaten du, eta orduan, hau da, gelditu zaigun zigorra. Gehi, Euskal Herrian urte guzti hauetan, mozalegia baino lehen bai, baina mozalegian ondotik, eta, olako zigor ekonomiko haundiak izan dire, Euskal Herri osoan barna, eta horrekin segitzen dute berdin du epaitegietara llegatu edo ez, edo multaren bidez, baina badalako desgaste ekonomiko bat, badakite horrekin ere, desgastea etortzen dela, eta hori erabiltzen dute, sistemak erabiltzen du hori bai. Akaso auzi honetan garrantzitsuetan noski antolatu den elkartasuna, baina izan daiteke ere ezarri den aurrekaria garrantzitsua izango da berme hori etorkizunean ager daitezken proiektu espekulatibo berriei aurre egiteko? Nik uste dut baietz. Gure kanpainetan erran dugun bezala, talde kriminal gisa antolatu gisa zigortu izan bazituzten, edo ala izendatu, horrek ere aurrekari bat sortuko luke, dozein protestaren aintzinean. Orden, ez izendatzeak ere aurrekari bat sortzen dugu da. Goazen protestak egitera, goazen erakustera egin daitekela, eta hoxe, albalimada, beldurri gabe eta elkartuz. Nik uste saretuz eta elkartuz egin daitekela. Eta hala ere, etortzen diren zigorri horiek guk lortu beharko genuke Euskal Herri edo herri mugimendu gisa ez izitzen edo gibelatez egiten badakit erresa dela erratea, eta baina, nik uste dut honen emaitzak hortan lagunduko lukela. Guzti honekin geratzen gara, Lurre, mila esker eta ongi izan. Mila esker zuei. Goizeko 9:25 aurrera jarraitu beharra dugu, eta esango dugu, besteak beste, pasaren astean arrabots handia izan zutela iraungitako txertoen krisiak Osakidetzan, eta orain, Imanol Pradales lehendakariak barkamena eskatu du iraungitako txertoak banatu izanagatik, eta hitzeman du erantzukizuna norena den argituko dutela. Asko sentitzen dut. Inoiz gertatu behar ez zuena gertatu delako. Gobernu osoaren izenean barkamena eskatzen dut. Lehendakariak bere esku dauen guztia egingo duela agindu du, horrelako egoera bat berriro gerta ez dadin, eta beharrezkoa balitz erantzukizunak ere argitzeko. Gure esku dauen guztia egingo dugu, horrelako egoera bat berriro gerta ez dadin, eta beharko balitz erantzukizunak argitzeko. Gure osasun sistemaren bikaintasuna ez da negoziatzen, eta hau oso serio esaten dut. Baina zer iruditu zaizkizu barkamen eskaera hauek? Beharrezkoa, logikoa, baina desproposito baten ondorio bai.
nik uste aukera guztiak zeuzkaten hau ondo kudeatzeko, akatsak denok egiten ditugu, eta nik uste dut honela enfokatu zitekela, zira batean, ez? Akats bat egin dugu, akats bat detektatu dugu, analisi bat egin dugu, eta konponbidea jarriko dugu, gaizkin dugu, eta zira batean nik uste dut denbora asko hartu zutela, erabakirik hartu gabe, hartu zuten erabaki bakarra izan zen, ez esatea, eta zer egingo zuten baldin eta norbaitek esaten baldin bazuen. Baina ez zuten erabaki, zentratu zidan txertoekin zer egingo zuten, eta ez instituzionalki zer egingo zuten. Eta nik uste dut Osakidetzak kultura korporatibo ustel bat daukala. Ez nabil beraiekin sartzen, hau esan, beti esaten dugu, eta nik uste esan behar dela, hor lanean dauden pertsona diela profesionala handiak, gehienak, behintzat pertsonalki hartu dudan tratoa eta oso profesionala eta oso zuzena izan da, oso nire ustez nik behintzat asko defendatzen dut Osakidetzaren profesionaltasun hori, eta iruditzen zaite arazo estruktural batzu daudela. Arazo estruktural horietako bat kultura korporatibo hau da. Eta orduan, Pradalesek ondo egin du hau egiten, aurretik bultzatu ziotelako gaizki egitera. Oroitu bargara, hau atera zen egunean bertan, Pradales Pedro Sánchezekin zegoen Madriden, eta Madridetik adierazpenak egin zituen, baiestatuz hauek beraiek lakoak atera zuela informazioa, alegia beraiek informatu zutela, nola baiteko gardentasunaren izenean, eta gezurra zen. Behartu zuten gezur bat esatea, informazioa ziotelako behar bezala eman, eta ordutik aurrera jakin ditugun gauzetan, dago kudeak eta oker bat. Iruditzen zait, berriro diot, beharrezkoa zela, baina baita ere berarentzat koste bat daukan zerbait da. Gastatu du aukera hau. Ezin da 6 hilabetero barkamenak eskatzen egon. Eta gauzak dauden bezala, iruditzen zait, Osakidetzan nabarmen, Ertzaintzan nabarmen, eta hezkuntzan eta ETBen posible da honelako gauzak gertatzea ere, eta iruditzen zait zaila dela hori kudeatzea, ansiedade hori kudeatzea. Eta orduan, ondo egin du, baina ez da debalde inondik inora. Berarentzat politikoki ez da debalde. Eta berak hau egin behar izateko, bere azpian dauden askok zerbait gaizki egin dute. Eta ez dakit horretaz konstiente diren. Pentsatzen dut, Pradales konstiente dela horretaz. Baina ez dakit ze puntutaraino kultura korporatibo horretan, eta baita ere EAJaren barruko kultura horretan, kontzientzia dagoen ezin dela zure burua honela saldu. Ezin duzula egoera horretan jarri. Baipatzen zenuen, gauzak dauden bezala, akaso horren adibide bat ere izan daiteke getxon, berriki ere gertatutako, honen arira Nerea Kortajarena, EH Bilduko programa idazkariak aizagailua martxan jarri izana, aurpegiratu dio Eusko Alderdi Jeltzaleari, eta Zaldibarko alkate ohiaren inputazioaren parekatzen saiatu izana, zehazki arreta desbideratu izana egotzi nahi izan du, horra ipagai diren Getxoko udaleko aferagatik edo eta txertuen polemika delata. Otra cosa es que, que el Partido Nacionalista Vasco tenga un marrón encima con el tema de Getxo y también el tema de las vacunas y quiera poner en marcha el ventilador, utilizando la manipulación, utilizando las mentiras, queriendo sugerir que de alguna forma pues todos somos iguales, y eso no es aceptable. Eta lotura egiten zuen honekin eta Madrileko politikagintza estiloarekin. Zazki, Aitor Estebani egotzi dio, bertako moldeak ekarri izan agurera. Deja en evidencia la situación que tiene Osakidetza, deja en evidencia que seguimos teniendo problemas. Eso huele mucho a política de Madrid, quizá Aitor Esteban lo ha traído de allí, pero eso huele mucho a política de Madrid y eso aquí no cuela.
Zer iruditzen, Madriletik ekarritakoa da hau? Gertatu den guzti hau? Getxo, Zaldibar? Ez. Nere ustez ez. Bai. Ulertzen dut. Ulertzen dut Kortajarenaren argudiak eta politikoa, baina nere ustez hau oso tamales oso EAJaren kulturaren ondorio da. Eta ez dago Madridetik pasa beharrik hau nola etengabe historian zehar errepikatu egiten den. Da instituzioekiko ikuspuntu patrimonialista bat, sare klientelarren bitartez gobernatzen duena, dago publiko-pribatuaren ulermen oker bat, eta gero dago ardurak ez onartzeko edo ez ardurak ez onartzeko politika bat. Eta iruditzen zait hori ulertzen dut, baina iruditzen zait hori Aitor Estebanek horrekin egin du topo Madridetik itzuli denean. Egia da dialektikoki aurreko astean, esan oso ondo egon. Berak ere onartu zuen, Getxoren auzian ez zuela asmatu, Torre Eiffelen kontu horrekin, eta atzera egin zuen, ez da gutxi, hori ere bada zerbait. Eta bai, dialektikaren zea hortan, beste badaukatik bat oso Madrilgo korteen estilo hortakoa, ez? Baina retorikaz aparte iruditzen zait arazoa hemengo kultura politikoarekin daukagula, eta hori ikusten da bi auzi hauetan oso nabarmen, bai Getxokoan eta baita txertoen horretan ere. Eta gainera oso itxusia iruditzen zait Zaldibarrekin egiten saiatu diana, ez? Alde batetik, hainbeste forzatu dute makina, Imanol Pradales ere erori dela zu lagun horretan, ez? Azkenean, bai Gorrik alkate zenean zerbait gaizki egin baldin bazuen, Pradales diputatu zenean ere berdin egin zuen. Prebarikazio auzi bada, alegia zerbait nahita egin ote zuten, eta hori frogatzea nik uste dute ezinezkoa dela, baina edonola ere argi dagona da beraiek onura pertsonalik ez zutela hortik atera. Eta hori konparatu nahi izatea Getxon ikusi dugunarekin, sentitzen dut, baina jendea ez da iragarkiak dioen bezala, jendea ez da inozoa. Eta nik uste dut jendeak oso argi daukala. Eta gainera bat egiten du EAJak Andoni Ortuzarren garaitik oso identifikatuta daukan zerbaitekin, eta da jendeak ikusten ditu lagunen lagunkerian, klientelismoan, korrupteletan lotutako alderdi bat. Denbora gehiegi egon dena gobernatzen eta aje hauek dauzkana. Eta iruditzen zait, jendea tonto bezala tratatzeak ez dula ez diola irudi horri mesederik egiten. Gaurko hemen utziko dugu Eusko Alderdi Jeltzalea zer esana izango du ondorengo egunetan, baina dagoeneko goizeko 10:25 gutxi dira, eta Euskal Herriko emakumeen mundu martxak hilketa matxistei aurre egiteko protokoloa berritu du, tresna bizia eta dinamiko izatea nahi dute, honen berri jasoko dugu Ariane Alberdi eta Zaloa Ibeasekin, Euskal Herriko emakumeen mundu martxako kideak. Egunon? Egunon, bai. Zornotzan burutu zen jardunaldian urrats bat gehiago aldarrikatu zenuten indarkeria matxistaren aurkako borrokan. Aipatu zen jardunaldian indarkeria berregituratu egin dela. Nolakoa izan da joera hori azken urte hauetan? Bana, Zaloa. Pixka bat helburua ere hori bazan, ez? Jardunaldien helburua horrere kokatzen genuen, ez? Orain ongi aipatu duzu moduan, gure burua berrasmatu egin behar dugula, uneoro sistemare berrasmatzen dagoelako, eta hortaz eskatze digulako antolatu egin behar garela berregituratze horreri ere
erantzun sendo eta kolektiboagoak emateko, ez? Bagoaz ikusten, ez? Osea, sistemak nola baitere, tresna berriak erabiltzen ditu indarkeria hori gure gorputzetan eta gure bizitzetan zeharkatzeko, berriak eta zaharrak eta betikoak baita ere, ez? Kontuan hartu behar dugu, egun bizigaren sistema heteropatriarkal honek gure gorputze eta bizitzengan sortzen dituen indarkeria hoie guztiak oraindik ere presente daudela, zeharkatzen gaituztela, eta gainera, bai, ez? Forma berriak ere asmatzen ditu, hor dakau mundu digital guzti hori horrek ekartze dituen bestelako indarkeria motak eta erantzunteko artikulatu behar ditugunak, eta pixka bat hori guztiari buruz gogoetatzeko tartea hartu nahi izan genuen, ezta? Ariane? Bai, ez aloak esan dauen, azkenean gogoetarako momentu bat izan zen, eta uste dugu indarkeria eraldatzen den arren, indarkeria hori aurre egiteko modu ezberdinak lantzen joan behar gala, eta hori beha aurkeztu ginoan bertan. Hor, jakin nahiko nuke, baita ere ea sentitzen duzuen, mugimendu feministak hor jaso ote duen edo gizarteak eman ote dion pixu edo ardura gehigarri bat, Ariane? Guk uste duguna da, azkenean guk emakume mundu martxatik eta protokolo honetatik, bai uste dugu guk ardura batzuk ditugula eta horrek betetzen saiatzen gala protokoloaki, baina bai eskatzen jauna da gizartei eta eragile sozial eta politikoi bakoitzak beraien ardurak hartu behar dituztela, eta gizonak bai beraien ardurak hartu behar dituztela, ze azkenean violentzia danen artean eraikitzen den zer da, eta horrena oso konstiente izan behar gara. Orduan uste dugu bakoitzak bere ardurak dituela, eta hori eskatzen eta rebendikatzen jarraituko dugu. Eta erakundei ere erantzukizunak eskatu dizkiezue. Zer egin behar dute? Nolako hutsunak nabaritzen dituzu ezaloa? Justuki aurreko ikasturteak eta jardunaldi hauek atarrabian aurrek urtean egin genituen jardunaldien jarraipen bat edo bada, ez? Eta jardunaldi horietan ipini genuen, prozesu bat ipini genuen martxan, ez? Herrietan prozesu bat ipini genuen martxa, justuki herrietan dauzkagun protokoloak, herrietan dauzkagun prozedura horiek nolakoak diren jarraitzeko hausnartzen, eta jarraitzeko baita ere begiratzen, zeintzuk diren gaur egun dazkagun bitartekoak indarkeria matxistari horreri aurre egiteko, ez? Eta hortan ere, hor dago gakoa, ez? Alde batetik badaukagu, jendartearen zenolako urratsak eta implikazioa behar dugun, baina baita ere, instituzioen aldetik, bitarteko gehiago behar ditugu, ez? Eta agerian geratzeu dena herrietako prozesu hauetan ere bada, gaur egun ez daudela bitarteko nahikorik, instituzioek ez dituzela bitarteko nahikorik ipintzen, indarkeria hori pairatzen ari duten pertsonak egoeraietatik atera ahal izateko. Bai? Eta hori premiazko errealitate bat bada, ez? Eta guk egia da, erantzuna, protokoloa, erailketei erantzuteko protokolo bat bada, baina arreta arinago ipini behar dugula, ez? Arreta prebentzioan ipini behar dugula, eta baldintzak sortu behar ditugula indarkeria matxistari aurre egiteko, eta egoera horietan dauden pertsonei irtenbide bat emateko. Eta irtenbide horietan bai edo bai badaude ardura politiko bat badago ere, eta baldintza material, ekonomikoak eta bestelako baldintzak eman behar zaizkie pertsona horiei egoera horietatik benetan atera izateko, ez? Eta gaur egun ikusten dugu hori ez dela realitate bat, ez? Oso murritza dira, dana oso kontzentratuta dagoela gizarte zerbitzuetara, orkiston kolapsoa dagoela, ez daudela baldintzarik nahikoak, eta horre guztia eragin zuzena dauka noski honekin, ez da? Horre, arduren elkarbanatze horretarako ere irakurri ahal izan dugu herri mugimenduarekiko zabaldu nahi dela protokola. Zentzu honetan zer espero da, Ariane? Azkenean herri mugimenduakin uste dugulako indarkeria ez dala leku batutan bakarrik ematen eta transversala dala. Eta uste dugu jaietan eman daitekela, lantokietan ematen dela, leku desberdin askotan ematen dira. Eta uste dugu horregatik
protokoloak eta indarkerian irakurketa edo hausnarketa honek zabalago izan behar dela asko, zabalagoa, eragile ezberdinetan ematen da, kalean, ez dakit, leku askotan ematen da, orduan uste dugu, kalean daren eragile horiekin bai lanketen behar jai batzordeak diala, enpresa komiteak diala, uste dugu leku guztietan lanketa hau ezinbestekoa, horregatik uste dugu, zabaldu indala. Zentzu horretan ere, beste neurritako bat ere bada sortu behar den, edo sortua dagoen jada Telegram kanala, jakin edu gere, honen funtzionamendua zein izango den, Ariane? Bai, Telegram kanala azkenean difusio kanal bat izango da, non erailketa bat gertatzen danean, bertatik jakinaraziko dugula protokoloa martxan jartzen dela edo aktibatzen dela. Askotan, gaur egun arte, izan du, bai email bitartez, Instagram bitartez, eta Telegram ez barkatu, Twitter bitartez, isatik. Baina uste dugu Telegram asko azkarragoa dela, orduan difusio kanal bada, jendeak ezin du bertan idatzi, baina bai sartu daiteke eta zuzenean jaso informazioa. Bai, erailketa gertatu dela eta protokolo aktibatzen dela, bai, erailketa horren aurrean mundu martxak daukan irakurketa bai bertatik zabaltuko dugu. Eta herrietan egingo dien ekimenak edo elkarretaratzeak ere bertatik zabaltzeko asmoa da. Orduan uste dugu dela difusio kanal bat azkarra informazioa jasotzeko eta herriak behorrela azkarrago aktibatzeko. Eta abian dago edo nola sargaitezke bertan? Bai, abian dago eta protokoloan badago QR bat, bertara sartzeko, Telegramen abiladiena, emakume mundu martxa bilagu eskero, hor dago Telegram kanala irekia da eta edozein sartu daiteke. Gonbidatzen zaituztegu sartzera. Orain artean ere, jasoa dagoena elementua bada ere, eraildakoaren memoria individuala aldarrikatzea. Salua, honek zenbateko garrantzia dauka? Bai, uste dugu baduela bere garrantzia, ez? Gainera, memoria individual hori, baina ariketa kolektibo bat bezala ere kokatzearen beharra, ez da? Azkenean garrantzitsua da ulertzea horrelako erailketa batzuk ematen direnean, horrek noski inpaktu bat baduela. Inpaktu bat ere baduela komunitatean, inpaktua baduela gertatzen den herrian, inguruan, eta garrantzitsua da ere, erailketa matxistako, jasan duten pertsona horiekiko ariketa hori ere egitea, ez? Erdigunean ere ipintzea, humanizatzea baita ere, ez? Batzutan beti oso azaletik, gainetik, zenbakiak izango balira bezala tratatzen direlako, eta uste dugu tarte hori hartzea garrantzitsua direla, ez? Hor zabaltzen diren zauriak, zabaltzen diren minei ere arreta ipintzea, eta esan bezala hor komunitatean sortzen duen inpaktu hori guztia ere, nolabait ere modu konpartitu horretan egiteko, ariketa garrantzitsua bat badela ere. Eta Ariane, protokolo berriarekin ere aldarrikatu zaio edo elementu honi txertatu zaio memoriaren lanketa. Zer aurre ikusten da zentzu honetan? Nolakoa izango da lanketa hori? Bai, memoria lanketa bat, azkenean, badaude herri batzuk agian erailketa bat gertatzen den bakoitzan kalera atera ezin dienak, ez? Eta saloak esaten den bezala, ariketa kolektibo hori egiteko nahia bai, baina agian momenturo edo gertatzen den bakoitzan kalera ateratzeko indarrik edo baliabiderik ez daukenak. Orduan, uste dugu, beste ariketa mota batzuk lezkela bai, emakume horiek gogoan izateko, eta, egongo da kutxa bat, material kutxa bat, eta ideia ezberdinak be protokoloan jaso, eta dare, izan daitezkela, ez dakit, performantzak, muralak, irakurketak, bakoitzak irudimena lantzeko aukera guztia dauka, eta postuko ginen, herri askotan memoria ariketa horrek egingo baliraz, azkenean emakume honi izenak bestela beti atzan geratzen direlako, eta zenbaki hutsetan geratzen garelako, eta uste dugula oso garrantzitsua da, azkenean guiltzen gaituzte eta hau ezin dugu onartu. Aipatzen da, baita ere elkarretaratzeak tramite soil bihurtzen ari direla, zergaitik gertatu da hori, Ariane? Uste dugu azkenean gizarte honetan erritmoak oso azkarrak direla askotan, orduan, ikusten dugu erailketa, protokoloa dago, eta kontzentra egingo dugu herrian, zazpiretan, ez, betiko bezala, eta eman ditzagu indarra eta daukan garrantzia horri, ez, eta jendeak hausnartu horren inguruan, orduan, bai egon zen jardunaldietan, atal bat herrien esperientziak edo kontatzen zituztena,
oso interesgarria izan zen, ze, bueno, badaiz herri batzuk gauza ezberdinak planteatzen, hori ez da dit soilik, batzuk esaten zen bezala, protokolo hutsa izan, ez da? Eta, bueno, agian zaratatxoak izatea kontzentra horiek, musika jartzea edo emakume horren izena esatea, bueno, bagabiz taldean pentsatzen, eta horretarako izan zen jardunaldi zabe bai, esperientzia partekatzeko, herrixetan zer gertatzen den jakiteko eta buelta bat emateko. Eta Zaula, zuk zer uste duzu honi buruz tramite soil bihurtzearen aferaz? Bai, azkenean hortan Arianek ondo aipatu den bezala, gure kezka ere hortik ere jaioa zen, Osea, esan nahi dut azkenean protokoloa bide luzea egin du, 2013 urtean onartu genuen lehenengo, edo adostu genuen, guztion artean lehenengo protokoloa. Protokolo hortan oinarrian nolabait ere bazen, erantzun bateratu bat ematean azten artikulatzea Euskal Herrian, autodefentsa feministaren ikuspegi hortatik. 2017 urtean ere protokoloa berritu genuen, hortan beste ardatz batzuk ere hartzen genituen, eta beste premia batzuetatik, indarkeria transistemikoaren ideia barneratu genuen, eta egia da oraingo hontan berrikuntza honetan gehiago ere kezka horretatik abiatzen genuela, ikusten genuela erantzuna oso zurna zela, edo erantzuna tramite dutze batean geratzen ari zela, eta uste genuen beharrezkoa zela, nolabait ere erantzun horiek beste modu batean hastea egiten, eta beste modu horretan esaten ari garenean ere, baita ere ardurak ere nolabait ere mahai gainean ipintzen, horregaitik ere esaten genuen, erantzun horietan ere hasi behar gara pentsatzen, Ze pasatu da, nola llegatu gara momentu honetara, zergaitik eraia izen da, horren atzean ere nortzuk dira honen arduradunak, eta hoiei ere pixka bat nolabait ere seinalatzeko erabiltzea mobilizazio hauek, eta pixka desnormalizatzeko, ezin dugu lertu zerbait normalidade bat bezala, eralketa bat gertatzen da, plazara goaz, pankarta zabaltzen dugu, 15 minutu gaudear eta bagoaz etxera, Osea, oneri ere dagokion larritasunetik erantzun behar diogula, eta nolabait ere desnormalizazio hori baino baina garrantzitsua dela uste dugu baita ere. Jakingo dugu edo adi izango era, protokolo berriak daukan ibilbideaz, Zarian Elberdi eta Zaloa Ibeas, Euskal Herriko emakume mundu martxako kideak, mila esker goizonetan gurean izateatik. Bai, zuek asko zuei. Agur bai. Iñaki ezakit kezkarako eman dezake, sentipen hori, elkarretaratzeak gerora tramite huts edo bihurtu ezote diren, mintzata, arreta asko deitzen duen elementu bada alako arazo larri baten aurrean. Bai, puntu hori bada. Baina bestetik iruditzen zaite protokoloa berritzeak berak badela erakusten duela mugimendu honek daukan indar hori, bere buruaz gogoeta egiteko, bere mugak ikusteko, eztabaida bat zabaltzeko jende desberdinaren artean, herriz herri, beste kolektibo batzuekin, egokitzeko daukan errealidade batetara, hori ez da oso ohikoa gurean eta herri mugimenduan ere, eta tresna bat emateko guztioi, eta gure kasuan, gizonon kasuan ere interpelazio bat egiteko, nik uste dut indarkeria matxista, kasuak edo ezagunak dauzkagunak eta ikusi dugula protokoloek kutsuneak dauzkatela, administrazioak dauzkan baliabideak ez direla nahikoak, begiratzen badiogu poliziak egiten duen lanari ikusten dugu barbaridade badela, hor dauden datuak dira izugarriak, ez gara horretaz oso kontziente,
Baita ere, protokoloaren barruan badagolako beste parte bat, non, igual ez da noberena horriekin zea egitea, ez? Edo bildurraren badagor muga bat zaila dena kudeatzen, ez? Eta da, nondik aurrera ari zaren bildur sexista hori indartzen, ez? Baina uste dut gogoeta oso pertinentea dela, eta gure kasuan gainera komunikabide bezala asko eskertu behar dugula, erakusten duelako, hori adibidez, denborarekin, ez? Beraiek esaten dutena, behar da denbora bat, eta informazioa ondo kudeatu behar da, eta horrek, nik uste dut hori importantea dela, eta gero baliabideak ere, konpartitzea, ez? Ikustea toki batean zer funtzionatzen duen, eta hori zure herrian bideratu daiteken, eta denok izan dugu sentsazio hori adibidez galdetzen zenuen arira, ez? Konzentrazio batea jun eta igual hori da, zu momentu horretan egin dezakezun guztia, baina aldi berean kontziente zara ez dela nahikoa edo ez diola erantzuten larritasun horri, ez? Gauziak daukan larritasunari, baina gogoeta oso potentea iruditzen zait eta emaitzak emango dituela. Eta gero, ikusi dugu, emaitza horiek baleoratuko dituzte, eta berriro ziur asko protokoloaren osatze bat egongo da, eta nire ustez dinamika hori oso dinamika bertutetsua da. Eta edabidei dagokionez, ere, akaso propiotzatia ardaiteken eskaera bat ere bada, aipatzen genuen humanizazioa, honetan edabidek zenbateko ardura edo eragina izan dezakete? Handia. Ez da erreza, Ez da erreza. Askotan topo egiten dugu dilemeekin. Zer dan efikazagoa politikoki, zer dan etikoki onargarriagoa, zertan egiten dezuen ekarpen hobeago bat, eta hor ez dago erabateko adostasunik ere. Nik uste dut hori ere aldatzen joaten dela, eta horregatik ere izan behar garela zorrotzak, baina aldi berean ere burua irekia eduki behar dugu, ez? Alde batetik kritikatzeko, autokritikatzeko, ez? Ez dugu asmatu, hau ez dugu ondo egin, bestera batea jokatu genezaken, hau egin nik uste dut hori oso importantea dela, eta gero ere pentsatzea, ikasten ari gara, ez? Protokolo aldatzen da, gauza batzuk ez dutelako, egia dalako, heteropatriarkatua ere sistema bada, eta sistema bezala joaten da sofistikatzen, joaten da ikasten, akatsak egiten ditu eta konpontzen ditu, horrek ematen dio sistema izaera hori, ez? Eta orduan ere, sistema horren aurkako borrokari ere eskatu behar zaio egokitzen joatea. Eta komunikabide hori dagokigunez, oso importantea da mugimendu feministarekin harreman hori mantentzea. Niretzat oso importantea da referentzia horiek izatea, ez? Periodikoan adibidez, gu dauzkagune referentziak ematen digute zer pentsatu, ematen digute zer baloratu, zalantza ditugunean badaukagun hori deitu, nik uste dut mugimendu horrek hortan ere lan handia egiten duela, eta hori ere eskertu behar zaiola. Orduan, ez da erreza ez beraientzat eta ez da guretzat ere. Beti ez dugu asmatuko, baina beti daukagu asmatzeko borundatea. Orduan, hortik aurrera, elkarran hau sendotu egin behar da, eta gu ere egokitu behar gara protokoloa bezala. Guzti hauekin edituko era, Iñaki Soto, eskerrik asko gizonetan gurean izateatik. Ni esker zuei, bezarka bat. Si algún día sientes esa pena no peito. Baina azken momentu hori, opari bat izan zen. Eskenik, kostatzen zaita asko negar egitea sentitzen dut, ez? Eta sartu nintzen, entzun eustan, eta begia zabaldu zaitun. Ditu ginen danok. Azken kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Ertz ezberdinak saiatuko gara ikutzen, heriotzen ertz ezberdinak eta tabu ezberdinak eta denen artean biguntzen saiatu, ez? Niri aita hil zan batean nik 20 urte dekotezela,
eta igual erruduntasuna horrez neban sentidu, baina bai Helenen eriotza edo gaixotasuna etorri izanien, ezta? Zerreindot ni txartoa ama moduen, leheneri minbizi hau agertzeko, ezta edo? Asteartero 6etan, Naiz Irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Ea que hoxe mañan sempre tenga calma. Like a girl in a long lost place on a road to nowhere. For nowhere is that place where it's sunny every day and your problems just fade to nothing. There's always something. She will always take your problems with you. It's a problem but we all have got to. Nothing I can say to make them go away. Leave your heart and your pain at the door. Tell me what you're crying for. Tell me what you suffer for. You may be strong, but the strongest of hearts needs a little break sometimes. Leave your problems at the door. Tell me what you're waiting for. Tell me why you're waiting. That you track, but your tired legs lead to nothing. Can't feel nothing. And you try to love, try to smile, try to cry, but you can't do nothing. There's always something. She will always take your problems with you. It's a problem, but we all have got to. Nothing I can say to make them go away. Leave your heart and your pain at the door. Tell me what you're crying for. Tell me what you suffer for. You may be strong, but the strongest of hearts needs a little break sometimes. Leave your problems at the door. Tell me what you're waiting for. Tell me why you're waiting. Your heart and your pain at the door. Tell me what you're crying for. Tell me what you suffer for. You may be strong, but the strongest of hearts needs a little break sometimes. Leave your problems at the door. Tell me what you're waiting for. Tell me why you're waiting. Goizeko 10 dira urtarrilean, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan erregistraturiko langaben kopurua 8.040 laguneko izan da, abendua baino 706 langabe gutxiago, edota 0,66ko igoera lan eta gizarte ekonomiako ministeritzak eta lakuako exekutiboak bargitaratu berri dutenez. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Peie, egunon entzule guztiei ere, hileko igoera hori gora bera Euskal Autonomia Erkidegoko langabeztearen urte arteko bilakaerak positiboa izaten jarraitzen du. Izan ere, 2025ko urtarrilarekin alderatuta langabeen kopurua 1221 pertsonatan murriztu da 1,2ko jaitsiera izanik. Bestalde, Nafarroan urtarrilaren amaieran 29.614 langabe zenbatu dira, abenduan baino 131 gehiago, hau da 0,44ko igoera estatuko enplegu zerbitzu publikoak emandako datuen arabera. Iazko urtarrilarekin alderatuta, langabezia 1.062 pertsonatan jaitsi da bertan, 3,46ko beherakadarekin. Urtarrileko ohiko igoera gora bera, Nafarroak langabe kopuru txikiena duten erkidegoen artean jarraitzen du estatu mailan eta urte arteko bilakaera aldekoa mantentzen du.
Eta kontatu dizuegu Aroztegiko auzipetuei ezarritako isunei aurre egiteko elkartasun kanpaina abiatu dutela Baztanen. Proiektu urbanistikoaren aurkako protestengatik zigortutako herritarrek 70.000 euro bildu nahi dituzte isunak eta prozesu judizialaren gastuak ordaindu ahal izateko. Kanpaina horren nondik norakoak ezagutzeko Elurre Iriarte elkartasun taldeetako kidea izan dugu Naiz Irratian gaur goizean eta azaldu du herritarrek ekarpena egiteko hainbat bide izango dituztela, bai transferentzia bidez, bai herriz antolatuta. Bi aukera daude, batetik, bi aukera gutienez. Bada transferentzia bat eginez kontu korronte hortara. Eta bertzea da, bakotxa bere herrian edozein moduz okurritzen zaion guzia antolatzeko eta bildutako sosa, guri ematea, bilduko genuke. Eta, bertzea da ere guri eskura ematea, hoi gehien bat, Baztango jendeak ezagutzen du badakin hor dagoen komitean eta, berari ematea edo helaraztea errexena. Momentuz kanpaina martxan jartzea izan da lehen pausa hortaz eta etorkizuneko ekintzak beharren arabera antolatuko dituztela azaldu du. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Eta trafikoan aktualitateak, albiste bat utzi digu gaur goizean, 39 urteko gizonezko bat hilda astearte honetan Bergaran, oinezkoen pasabidetik kanpo kale bat gurutzatzen ari zela ibilgailu batek harrapatuta Bergarako udaltzaingoak jakitera eman duenez. Ez beharra gaur goizeko 7:04 gertatu da Ibarra kalean Debagoieneko herri horretako irteeran, ambulantziak eta osasun taldeak bertaratu dira orduan eta gizona suspertzeko maniobrak egin dituzte. Azkenean tokian bertan hilda. Segizio judizial bat istripuaren lekura joan da gertatutakoari buruzko ikerketa egiteko. Eta uneotan egoera lasai xamarra da errepideetan, esan dezakegu konpondu egin direla edo arindu behintzat Galdakaon eta Lasarten sortu diren arazoak eta horrek ondorioz sortu dituen pilaketak, hortaz eguraldiaren nondik norakoak ezagutzeragoaz, Iker Ibarluzearekin. Eguraldi lasaiagoa izango dugu astearte honetan. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu eta beti ere hodeiak ugariagoak izango dira lurraldearen hego-isuri aldean, hau da Araba eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean, hala ere hodei hauek goizean mintzat ez dute inolako ondoriorik ekarriko. Ondoren eguerdi arratsaldeko lehen orduan hodei hauek trinkoxeagoak izango dira, bereziki Pirinioetan eta betan zaparra txikiren bat edo beste izango da, gainantzeko lekuetan aldiz hodeiak eta ostarteak eta giro politia nagusituko dira. Arratsalde erditik aurrera ordea, mendebaldetik barna, erdi eta goi mailako hodeiak ugaritu, zerua estalirik geratuko da eta barnealdean ez da baztertzen euri pixka bat egitea ere. Goizpartean hego mendebaldeko haizeak bolada zakar batzuk utziko ditu lurraldearen mendebaldean, arratsaldean hego tenteagoa espero da eta azken orduetan indar hartuko du bereziki ekialdean. Temperatura minimoek eta maksimoek beheraka jarraituko dute, minimoak 1 eta 10 gradu bitartean ardituko dira, maksimoak Tauriar isurialdean 10 eta 14 gradu bitartean eta hego isurian 7 eta 12 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Gauzi hauek aipatuta, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Agurtuko ditugu ere, bigarren kafeako kideak, egunon. Egunon. Egunon Pegi. Nolako kontuak aipatu behar dituzu gaurkoan? Astearte kontuak, Juri. Bai, Unai Elordi Hidalgo etorriko da gaur eta prompt engineering. Hori da landu nahi duen gaia gurekin. Ea lortzen dugun ulertzea zer kontatu nahi digun. Gizue bera adimen artifizialan doktorea dela eta batzuetan azaltzen dituen gauzekin galdu egiten gara, baina eskerrak ona den eta dena azaltzen digun horrela guretzat apropos. Horrez gain zurrunbiloa zariko gara, Itziber Agirre Ruiz Arkaute etorriko da. Eta berarekin arituko gara, Euskal Gazteen artean bostetik batek osasun mentaleko asaldura du diagnostikatuta eta larria da hori eta horren inguruan ariko gara. Eta Iker Gurrutxaga ere engainatu dugu, gurean tartetxo bat egiteko atzo Jimmy Jazzen Gasteizen izan zuten, solasaldi eta musika konsumo, boikot, plataforma digital eta bestelakoen inguruko hausnarketa horren lagintxo bat gurera ekartzea eskatu diogu eta 11 herrietan gurekin izango dugu eta gainera musika giroan jarraituta Eneko Iturbek ekarriko ditu, horrekoan amaitu gabe utzi genituen artista hundiek gorroto dituzten euren kantuen zerrendortako beste laupabos batzuk, benetan pixkate sorpresa giroan jasoko ditugunak bintzat. Adi egon beharko dugu orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Begi. Eta gure partetik besterik ez esan beharkoak esan da, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, aio! Naiz Irratia.